Eukilik. Igual ez da entzuten beze mikrofonotik, Bai, on bai? Osalina ez da entzun? Dana, esan daku ez da entzun, ez ebez? Bien. Bien. Bueno, barrio errepika bengo. Hori, esan dakua, sentitzen dugu... Eraguzpena bai. Hori. A ver... Ez, komento dugu apuru bat, favorituen artienen bai mutitan eta nesketan zeintzu dauzen, batez bai patzeko nesketan Durangaldeko korrikalari desente, ez? Leire Uribe, Nora Narbaiza, Itzaz Neurkiaga, Ainar Alcarazo, Garasi San Pedro bera be. Eta kinela baten jogu, berak esan dago Garasi San Pedro, eta nire kinelan sartzoz, Nora Narbaiza. Pizkate goteko horre behia ez da. Eta mutiletan, Odei ez da etorri, pena ez da, baina badauze Irazu, Imanol Goñi, Zebri, Mustafa Mafut, Ander Jauregi eta Víctor Bernedo. Bai, eta, kinela izen da, bera dino Imanol Goñi, guapo izango zan, Imanol Goñi ez da. Imanol Goñi moduko batek merezi dago beste txapela lortze irabaztia bene Azpeko plazan, así que... Da, nire kinelan sartzo, Ander Jauregi. Abetu, bai, oin ikusten gara. Bai, Víctor Bernedo bai kontutan hartzeko izena, atzo vertikalien behoso denpora honei eban, 9. 44.05 denporakin. Eta bueno, aldapa gora mintzat forman dagoela argi dau. Ez dakit gero aldapan bera batez be gaur zelan egongo dan anboto inguru hori labankor da ongo dan, así que... Bai. Da gero... Mikel Zabalegi bai, ikusita Sumarra garra, osa ordiziarra, ekigu geizten zelako abila dan, bere duko anbototik pagazelariko errekorra, eta bueno, horako korrikalariak olako uraldiakin eta oraindik eta tarte gehiago ateratzen dabe jetxiretan, así que denbora asko atera barkotzi, Mikel bati aldapan gora, bai, bera hori, geizten ondo ingo dau, osea, kontu zor. Da, karrerie, urten da ja, lasai urten da karrerie, oin jungo diez albizteikera, dala 3. kilometroe, eta gaur peligroso daue ibilbidie, lainotute anboto, emetixer ikusten da, dana lainotutean egongo diez laguntzen da soke kasta hori dana, da, bueno, Kristian miseri egongo diez pasetan hango isen. Bai, batez be, behin Zabala hundia txinitzitan boto igoten azten den momentutik pagasolari heltzen den momentu arte, bai, tramorretan Ritxa labankorre egongo da, eguralditza besta laguntzen, temperaturak bastante bajatu diez, azkenengo gotala orduan, eta bueno, apur bate ostu eskeroan goien eta bilur apura sartu eskero, baten batek txarto be pasauleke, así que kontu zire bida, txubaskero ipini barbada txubaskero ipini, laguntza eskatu barbada be antolakuntzan laguntza eskatu bilur barik, eta bueno, beti buruen eukin... Bai. Da, bueno, karreri esan goizoko batzitan, Luzie, eta azkenen pizkat atzeratu ja. 15 minutu atzeratu da. Material kontrola bai, eta bueno. Bai, gero aparkatzera gorduan be urtero egoten da horre zelai handi bat, gaurkuen ez dela posible izen horre kotxiak iztia. Ez terrenua dela eta gero ateratzerako orduen da, zailtasunan horregatik. Orduen, aparkatzerako orduen da be gentiak igual urrin da dana behitsi daukotzia eta bueno, hori da, bai. Azperako igoera honetan zierritzi da betan ikotxia, así que... Geue, kasi santixan aparkau kotxia. Bai, gube denporaz sobran ibili. Biu parking de BIP, ez da? Bai, urrengo urteako eskatu, gogu. Claro, eskatu inbida. Bueno, eskatu ezkue, badeko gula, baina ez gare lantera. Bueno, hori bai gertatzen da. Nik esagot, estreminekuenaz, eta sostia, bai, aparkau xu hor. Ostia, hori reklama da. Urrengo urterako hori ezin da berriro, hori ezin da izen, ez. Keja, eta behatzi terditan, usteote mantendu eken dala ordu. Bai, behatzi terditan esaten dabe mantentzen dala lasterketan motzeko irteera, eta bueno, hortxe bai... hortze esan bidabe bai, Euskadiko txapelketa dala bai favorituen artien David Rua dauela,
Bai? etxeko korrikalaria, ondo ezagutuko ibilbidea, Entren hauen jaue bai, bai, fin dagoela esan dau, oso fin ikusi olen. bai, aurrekoen bezaloan entrenantzen eta inda deukola ibilbidea eta bat 12 inguruan ibilia dela entrenatzen, así que Bai. esate ban, lasterketan 3 minutu bajatzeko asmoa badukola, así que Kondo ibiliko da, bai, Zetzoten, bai, ilusioekin entrenatu dau lasterketanetarako, bai. Jope, da bueno, eta nesketan, ez da dudaik, ez da? Bai, atzo berak utzi zauen amoteko vertikalien, Malen Osa, bere palmaresa bedano badakigu zelako mailan dabilen gaur egun mendi lasterketetan, ze emaitza duko zen, eta bueno, dana normal badoi edo esan genke bere izango zala hautagai nagusia, eta, bueno, horra askok esan da bez, aber Malen Osa mutien artien be, ze postutan ibiltzeko kapasa dan. Osa, orokorrien be bai, aurrien ibiliko da. Bai, ikusita ez dagoela holan inungo eta korrikalaririk onenak esan Luzien urten diena, motzien, egongo diez korrikalari honak, baina, bueno, ikusita be Malenek zelako maila dukon, atzo 47 minutuen igo eban Arrazolatik Anboto puntara, kriston denporia da, bai mutietan esateko be denpora osona da. Terrible. Eta, bueno, geisten be txukun ibiltzen da, eguraldi honek ez dutuzte kalte askorik handirik ingotzanik, así que ikusin bier. Bai, disfrutauku, hementik ikusten, ze kanpuen ekien dauen hotzaz. Hemen hobetu ikusten. Hemen gustora gauz. Vale, bueno, balantzi dau, eta gaur be bai, sorgine lasterketa, sartute dau Durangaldeko kopan, hori da. eta guztire diez 8 lasterketa. Ondino falta diez, auta beste bi, eta gero aldape gora. Aldape gora. Elorrizu aldape gora? Bai, egongo naz. Bai. Nor da? Urriaren 25. Urriko azkenengo zapatuen, eta bai, hori da Durangaldeko koparen finala, lehen aurreko asteburuan Aramotz mendi lasterketa geratzen da, Zornotzan, Aramotz Sierra de Aramotz esaten den inguru horretatik, eta, bueno, badau jentia kopara begira egin dagoela urtengo egutegia, lehen aipatu guzen Nora Narbaizan, Derrurib eta Irazu eta olakuok, así que horbe leia polita gongo da gaur, puntuak hartzerak orduen eta ez. Da guapo dau, nik uste aurten egin jala, ez da? Bai, aurten izen da lehenengo dizinua, eta bai, eta ordurako lasterketak jendietuak izen di, eukindabe euren exito eukindabe lasterketek momentuz, Maiabin hasi izan zazpipago mendi lasterketakin, berrizen Amaraune mendi lasterketan, Saldu trail izen zan urrengua, garain be ustaien asto trailin zan, oin astebi Mainaritik atzetara bai izen zan, jendetzan antzaz egon zala untzi eitz eta inguruan, eta bueno, eta gaur zornine lasterketa, Luzia, 1 kilometro dakua. Maiabiku eta berrizko egin jedekosuz, zazpipago eta Amaraune? Ez, baina, bueno, berrizkue badakite oiz inguruti dala, oizko sendetatik. Guapo, oiz, Oizu, asko da, guapo, bueno. Bai, eta gero... Ez dakit zer zibilbide izan. Maiabikoa nik bez ez dut ezautzen, gainera Maiaba ingurutik eta aineketan eta gutxi bilitaiko banaz. Ja, neu. Bazkenin... Ez dauelako lan mendiri bez. Hori da, bai. Garaibe badakite oiz inguruti dala. Bazkenin garai dagoen lekuen noiz oso eskura dau. Bai, asto trailen jedekot, motza. Bai. Eta gero Mainaritik, horre bai ezagutzen dugu ibilbidea, Untzillaitz, Gogorra, Untzillaitz, Aiuitz, Larran, notibe pasatzen da, Urkiola mendi, eta oso inguru polilla. Ideia ona, hau etxeko Durangaldeko kopa, da, bueno, ia mantentzen badan urtietzen zier, eta, bueno. Bai. Eta, bueno, ointza ipatu dugu Durangaldeko kopa honen egitura eta zela azterketa dien da, eta, bueno, momentuz... lider doi esenak edo, nesketan berdinketa Nora Narbaizan eta Lola Oiarzabalen artien, eta mutietan Ander Jauregi lidertzan.
Bai, aipatu oso, Ondo dabil Ander Jauregi. Anderrekin koinzi izen dozula behin baina goitan internatzen, ez da? Bai, zuia esato zegoaztenetan Hori da. merixen da Bai, egoaztenetan Durangoko atletismo pistara. Bai, da bera, etorten da pistara, entrena egiten dugu gaz, da oso ondo dabil, oso ondo. Pare bat urte bakarrik drama mendixen, eta aurten hasi da holan emaitzonak, baina podiumek egiten be bai, Euskal Kopan. Bai. Eta gaur, hautagai nagusitako bat. Bai, bidarrai ez dakit hirugarren edo enbasauen edo ez dakit, ja ez dugu horretan, baina aurren ibili izan. Eta oso posidabil, motibaute bai, que gaur aurren ibiliko da, fijo. Ia, pena mutietan Lucien ez dagoela holan nivel askorik, ez da, azkenien zeintzuk guezen apuntaute Lucien. Aitor Ajuria, Odei Samaniego, Paulo Ormaetxea, Oier Zubelia, gaur egun Euskal Herri mailan gorenien dauzen batzuk ez. Batez be Aitor Ajuria, aurreko aztien Gorbea Zuzien irabazita, atzo sorginen, almoteko vertikalien Kristuen erakustaldia emonda, gota 19 minututik bajatuta, eta, Paulo Ormaetxea be, duan adoratzen gaz, segame izkorrin be lau hori lehenengo euskaldun moduen sartu izan Segamako plazan, eta, alde horretatik be pena batez, lako lasterkariak ez ikustia horko egunien. Ze pasau da, lasterketa asko dauzela be bai, pasan aztien izen zan Gorbeia Zuzien, atzo kilometro vertikala botokue, datorren aztien be badau Irlandakue, eta eske pilo karrera dauz, orduen nivela gotie karrera baten, pizkate azkenien alako osaga Bai, gaur egun egondan mendila azterketekin egondan boom horrekin, azkenin astebururo 3-4 karrerak koinziditzen dabe, eta oso saio da danetara joetia, eta inkluso astebururo lehiatu hau alizetia, bai. 2 minutu falta diez lasterketa motxeako, gero bai ez dugu esan, baina gaur bada Euskadiko txapelketi kadetietan eta juniorretan, esteko lan listaurik eurena, baina esaztezu badauela holan favorito bat ez da. Bai, hor hemen gaur egun gaztietan eta puro bat nabarmentzen dana bai dekon adinakin eta emon dauzen emaitzekin eta Unaz Agirre, elgetarra. Bai. Goi herri atletismo taldean ibiltzen da, atletismoan mendiko lasterketan aiara mendiko horrekalarien taldien dau, eta dekon adinakin eta ordura arte indauzen lasterketen eta denborak eta kontutan hartzekuak, ez? Eta gaurko egunien seguru nago mendik eta Larranora oso denbora honengo dauela, ez dakit gero geisten batez beterreno eta ikusita zelan dauen zelan manejauko dan, baina Betu, irteri, badeko guen, a ber, laburre? Laburrien komentau bakarrekin gu pasoren bat eta elmu garatzea zeren izango da, baina ez, emitiduko guna bakarra Luxi izango da, 21 kilometrotakua, baina aipatu dugu moduan lasterketa motzonen ibilbide berri hau azpeko plazatik urten, Larranoko ermitara igo, eta Larranoko ermitatik polpolera jetxi. Eta txapelketako bai bardin egiten dabe, motza? Juniorak eta kadetiek? Bai. Bale. Bai. Eta gero polpoletik eta berriro azpeko plazara lasterketa Luziakin bat egiten dabe, eta ibilbide berdina polpoletik plazara. Bakungo gara moten referentziziek. Hori da, bai. Eta zer gehiago? Eskerrak eman be bai, pio bat enpresa eta da dendak da holan laguntzen dabez mengo karreran. Egisa zen ez, herriko negozioak eta badeku jadana prest, hor dauz pilue, atxondo esmurfi, tirume, Draxton, lasuen, betu, ikusi zue, hor deko zu pantailan. Eta gero maikak, markak ez da, Infiesport, Lurbel, eskertzen dala olako markekin olako marken laguntza, ez? Bai. Infisport hartzo zuze? Bez, baina, probauta dukot, eta ondo doi, sube hartu izan duzuzta. Bai. Gominolak eta guztau izan Gominola, bai. Da, membrillo eta hori. Bai.
Eta gero ba hemen inguruko negozio, ez da, Abilena, Tope Taberna, Etxoste jatetzea, Kebaso jatetzea, Itxiar Taberna, Ja. Taberna Txiki, Bar Penalti, Etxebarri jatetzea, Mendigoikoa, Bekoa. Garaiko garagardu, oso izaten da. Trebiñoko sagardu ez dugu probaute, baina probain biko da. Eta seguro ona dauela. Bai, eta zer gehiago, kafiek, betu, kafie, dromedario kafie. Egon da kafie frontoien hartzeko edo ez, ez dut hartu. Eta jatetxiek, Bai, bueno, hori bai eskartuko ginen, bai. gero baskari bat. Etxebarri hemen bertan, Nun baskalduko zinuen, Etxebarrin? Edo Akebasonen be, edo Etxosten, ba, hemen nik uste dut dela jango dela ondo ez. Bai, Akebasone... Bai, fama ona dugu ez da? Bai, eta baskalduten nien posi geratu naz, Akebason. Baitu. Etxosten be ondo, da merke. Bai, kalei prezio oso Beti ondo, ezauztezu, pulsaiez etxostera, ze ondo baskaltzeta. Etxosten oso ondo, bai. Amilenan be ondo. Bai. Udan joan nintzen amilena. Da tope aspaldien nazela joan, baina joan biko da bai. Eta taberna gero, Bar Penalti. Kurioso, Bar Penalti. Bai, herriko taberna. Herriko tabernie. Eta bueno, dapur bat babesliak eta alde bateri txikoz, eta dapur bat ingo ibilbidean inguruen. Albizteiken. Irazu lastarketa buruen, bigarrendoiena petzatot Imanol Goñi dala, Bai. eta hirugarrendoiena Ander Jauregi bera. Ba, ikusten dugu... Bueno, alkarraz doiez. Bai, batetik bestera 3-4 segundu, hor gentia bideo azterrien animoak emoten, eta bai, irazu, ondo ikusten jako, korrikan, irazuko ondo ezagutzen da bilbidea, así que ez dut uste larraren urten danik bez, Imanol Goñi behoz ondo ezagutuko da, Ander Jauregi bai, eta, bueno, ba... esalike horrek irura dauzela momentuz lasterketa buruan. Ondo, Imanol, Imanol beti ondo. Bai, boni gaineran bototik polpoleko jetxera oso ondo ezagutzen dago. Bitu, harrapau dau ja irazu bera be, ateratzotza zen 3 metrorrek baia janda, pegauta dauz, Larranoko koiaura heltzen, eta bueno, oinizien, baina harin. Ustote Imanol jungoa dela hor pizkate gordetzen. Bai, Imanol beti izen da apur bat mondo regulatzen dago lasterketetan, beti bere taktika beti izen da goala apur atzetik aurrera itekua. Beti. Eta, bueno, bai, bakigu Imanol hor badau ondo ikusten dala bere burua, eta honek ez dagoela aurretik atzera ingo. Da irazu pizkate ibiliko da oin estutzen iguel. Bai, igual irazu bere karta jokatzen ez, apur bat, bere aurkariak estutzen, ia zelan dauzen be ikusteko, eta momentuz irazu eta Imanol Goñi. Ikusi dugu Ander bera be oso gertu zetorrela eurengandik, eta, abitu hemen pasau da beia paso hori, oin jala gutze paso nintzen hortik, hasi que honek, 3-4 minutuan ja hasiko die sarrazolara bidien. Jo, da Imanol old school, Bai. Kamisetien mangamutza. Bai, txubaskeru hor zintzilik edo nola. Ke desastre, Ke desastre eta ke klase a la vez, Bai. Bai. Klase, berroita 2 urte. Berroita 2 urte, bai. Da hirugarren aber ikusten baun, bisek horre ondo doiez, Mona... Bai, Añiketan, bai. A ver. Bitu Ander hemen, hortze dago, bai, hortze bertan, 3-4 segundura. Eta Anderri be, ondo ikustezako, oinezien, enbardanekuen, oinaniketan apur bate etzundala aldapa hori, eta bai, 3 emoten daude izela hor aurre lutzez. Bai. Hor dago, kinela, zuri Imanol Goñi eta niri Ander Jauregi. Bai. Da, bueno, ia nesketan ikusten bauna behai oin, zelan doian garazi. Bai. Horre... Paso kondin osteguz, ez da? Ez, horrendik ez dau pasorik, lehenengo pasua Zabalandin dau, 10 kilometruen. Zabalandiran ikuste dut lehenengo korrikalaria ordu bete eta 5 minutuan edo lan ordu bete eta 5, ordu eta 10 inguren pasako dala. Zema jente ikusten?
Abitu, hemen nengo neskak. Puesto tau Leire Uribe dala, Abadinarra, eta Leire Uribe. Leire Uribe, zure kanpermendi taldeko korrikalaria. Oso ondo Leire. Eta bai, esalike bera bakarri doiela momentuz. Ez, parkatu, hau Mikel Zabalegi da, laugarren mutila, konfundidu ingaz, Mikel Zabalegi da, hau da ipatu dugun ordiziarra, goiti bera danok ezagutzen dugu, handa Ibai Zebrian. Eta bai, Mikel Zabalegi be, kontuten hartzekua, seguru nau arrasolara lasterketa buruen helduko dala, oso ona da jesieretan, bere deuko anbototeko bajadako errekorra, eta badakita izkorri inguruan be, oso denpora ona deko zela. Jetxieretan, eta horrek usi dugu Ibai Zebrian izenda, hau zeigarren doien hau Aikeko mendilasterka artearia, eta hori Ion Artetxe ustot izendala. Hemen kamera fijua. Horrek ikusten dugu kamera errabe bai berdez, ja nahiko ala nina. Eta bai, hemen badoi Keniako selekzionokue. Keniakua. Eta zu hau enge dekozu, igota dekozu. Zelan da lehenengo kosatixe? Bueno, lehenengo zatia korrika itieko igual ez da lekurik erretzena ez. Batez be gaur guztia moduen, hasiera baten pista batek dizoiez eta hor bai dala oso komodua hainiketan itekotan, gero momentu baten ja senda batek dizartzezaz, eta bueno, sendara sartzezaren momentuen gero eta inklinazio gehiago aldatzak, eta hor momenturen baten be, zona teknikoren bat ikusi egu moduen da, harri hartien eta be, inkluso oinezien itia, igual izelik erabakeriko berena. Apur bat indarra gorde, oinezien egin 5-10 segundu galdu, eta gero, hemen goikaldien ikusten dugun ja kamera frontal honetan dauzen moduen, kamera fijoen dauzen korrikalaren moduen, hor ja korrikan egin. Zu estrategia zein izeten da, hemen lehenko zatixen? Bueno, hemen ez da moduen apura bat berlas benirrez. Ikusi apura lasterketa bezelan doien, eta behin hori ikusitakoen, arrazolarako jeitxieran be kontrolau, azkenien oraindik karrera asko geratzen da, tramo teknikoa dauz, tramo arriskutsuak, senderua oso estua da, eta kontu zeukin bida jeitxiera horretan. Batez be, lasterketa momentu batetik bestera be galdu zeinkelako, eta... Baina hau ondino ez da atake, ez da? Ez da? Atake. Ez. Zuk badakit atake ingo zen dula hemen, baina oraindik ez da, hau ez da atake egiteko. Ez nik esango nian atake egiteko lekuriko horrena arrazolatik zabala hundira bidien dagoen kalzada horretan, igual inkluso behin erreki alde batera itxita hor zeta batzuk azte zeigoten, oso, hori oso zona erreza da hainiketan egiteko, indartzu bazauz, hainiketan oso harin inleike, oso harin igoleike, eta terrenuak ez dutzu bape saiesten da horretatik, eta hori izen leike atake bat emoteko leku egokia. Gero segun bakotxa jokatu inbideoz bere kartak, ez den dugu moduen Mikel Zabalegi bate seguru anbototik bera botako dau eta nik usto berak ingo dela denporariko berena, eta horrek horaterako dau berak beraldia, eta bera jakingo dau, horre diela bere kartak, así que interesanti izango ez, ikusteko jeitsi horretan pagaselaira eta polpolera zeren helduko dien. Neska kondin ez tiaz pasau ez da? Ez, oraindik mutiek ikusten diemen, ostras, eta jente asko korrikan, Bai. Hemen batzuk bastoiekin. Bueno, behintzet aterri dagoin. Bai. Anboto lainotute ikusten da, osea, que esto pentsetan egongo dalnik kamera igual ez da anboton. Fijo badau. Anboto fijoen egongo da kamera, baina bueno. GoPro da. Ankrosterio inguruen GoPro moduko bat, eta hor ikusi dugu, eta... Ainara Alcarazo, bai. Oin bi aste maineritik atzetarako maratoi irabazi eban. Pentsez dute azken urteotan zauztiena batik hemengo mendi batzui be, metro batzu be jandotzaz, hemendik ibili izendan guztiaz, baina bai, Jobando doi, bai, oso nik guztineako eta tartiakin, ez da egitatzeti datorren
gorridun hori neska badan, baina ez da ikusten ondo, baina bueno, hemen ikusten denagatik tartia eta aurpegi honaz. Irribarretzu. A ber, bera da, oitute dago ikera maratoi eta holan. Hori da. Berentzako olako lasterketa batekie, erresa da, bueno, kontuz, ze pizkata abiadura bida beba. Itxizpa hori behar da, maratoiek ez da mena moten, baina bueno. Ondo ikuste jako. Lasterketan buruan badago ointze, zozerratik izango da, nik uste ondo ezagutuko dagoela bere burua, eta terrenua eta ibilbidea inor baino beto esango nuke ezagutuko dagoela, azkenien mendi honetatik eta terren honetatik asko ibilitakoa, eta, bueno, momentuz hau zart dabil jokatzen. Horratzen ikusian ez dakigu neskia dan edo ez, baina, bueno, momentuz... Leire Uribe asko pasatu dela bigarren. Abadinarra, zure kanper taldekua. Eta bitu hor garazi San Pedro. Hor garazi San Pedro, korrikan, ritmo egokian. Animo. Eta... ez dakigu gora, osasan dugunen Ainar Alkarazoa lehenengo neska, lehenengo emakumia, bigarrena Leire Uribe eta hirugarrenien orduen garazi San Pedro. Bueno, neskena be muti eta moduen. Lehenengo hirurak apur bat destaketan eta bitu hor Leire Uribe. Ja Larranoko koiago atzien itzita eta arrasolara bidien. Hemen beste mendila astarkari batzuk, beste bat be bastoiekin. Bastoiek hemen. Gaur horrenetan bai, baina moto inguruan ez dakit asko eskertuko dagoen, baina bueno. Eta hemen maialen artiatz, elorrearra, Gaikar kiroletako taldeko korrikalaria, beste bat futbola itxita mendiko lastarketetan hasi dana, eta hor nora Narbaiz, ezta? Aiaramendi korrikalarien mendi taldekoa, eta nesketan be oso gertu horretik. Hau esango neban Larraitz dela, Soroniakoa, eta hor Martin Leaniz be Elorriarra, hor be... Neska gertu. Neska gertu eta hemen garazi. Lehenengo zeiren artiet, puro bat iguale konservadora urten da igual garazi. Presiño asko be bai. Etxeko gerrerako hori dauke. Eta, bueno, gero korritzi ebe, ez da erraza, nahiko egiten dago. Nervio bikoitzak ez, ia lasterketan ondo urteten dan, bere lasterketa ondo, ez da erreza. Azte hau seguro ez dala paperrez egizen garazin dako. Eta, bueno, hemen beste mendi lasterkariak, eta, aipatzeko dabe zenbat korrikalarik doblau daben, ez? Atzo mendi amoteko kilometro vertikalain da gaur sorginen lasterketa. Edo motza edo luzia, baina... Motivazio ekin bida horretako, Seguro urte guztia mendi lasterketa tegin barik egon diela, eta... Da bixe batean jabi, Bueno, aprobetxaben bida oingo hastien izerdixea eta eteko, segero datorren hastien japa Durangoko jaixek. Hemen korrik egiten daben baten baino gehiago ordu txikiak artea hortik ibiliko da, ezta? Karo, egin bida. Bueno, ondino jendie pasetan albizteiketik. Albizteite hortik lasterketa motza de pasauko da, hortik igogako dabe Larranoko ermitenan puntara, Larrano puntara arte, eta gero esan duguna, Larranotik Polpolera bajatuko diez, da Polpoletik Azpeko plazara bi lasterketak ibilbide bera dauke. Eta bitu hor, nahiak inkozez, nahiak inkozez beste... Old school. Mendi eskian eta asko ibilitakoa, munduko txapelketetan eta maitza politak, munduko kopetan eta mendezarra, eta zorginen lasterketa be sarri torritakoa. Eta hemen jentzia be batzuk
igual pasauta puro de Pasauta. Bat be. Ja, eskuak gerrian ipinita, Bai. hori 5 kilometron ez da igual seinaleriko berena, beste batzuk bastoiekin, eta, bueno, bakoitza bere taktika eta helburua plazara bizirik heltzia, ez? Bai, hori, batez Ez dala gutxi gaurko egunekin, oraindik moto sola inoetute ikusten da, bueno, horrek ikusten duzuen irudietan, atzeko mendi hori ajuiz da, eskerretara geratzen da Larrano, eta Larranotik atzera inda Anboto, baina dana oso lainotzu. Bai, eurixe hasi da barrio. Eurizia hor baile zirimiri apurua, baina bueno, azkenin belaino horrek busti iten dau, Bai, atxabe bustingo dau, eta aipatu dugu moduan. Bai, ez da egun hona gaur sorgine lasterketa hileko, baina bueno. Etxien, bueno, streamingo ikusteko... Ondo, hemen barruan esartute ez da, ondo. Berotan, kamiseta, manga motza... Bai, gustora, hemen gustora. Ondo. Eta bueno, ba horre... Gaztiek hemen, Bai, da esen gazte. Bueno, da gente asko ikusten be bai, streamine. Edo ez asko, bai, ez da. Betu, jo, ondo. 63 pertsona dozko dauzela ikusten, jo. Betu, hemen, Neiku alan dauke guri aguantatzen ez? bai. Zunzu bada bel bai ikusten, ondo. Faltazan hemen ez da. Bai, Zunegi. Aitor Zunzunegi, apuntu izena emon daukan, bueno, aurreko astian Gorbeia behieban. Bai, da ondo. Bai, badabile, bai, martxa buru hartzen. Aipatu behar dagoena Zunzuk bere gurien behemen oso lasterketa nahi eban, 2008an Euskadiko txapeleketa izan zanien, uste dut 5. edo sartu zala helmugara, 2-0 denporakin edo, ja denpora esanguratzuak, gaurko egunien denpora horrekin hainbaten podiumin sartzeko aukerak eukengo bazan, eta bueno, berre egunen baten torten dan berriro, ez? Bai, buelta behiten badan ona. Eta, da ber, urrengo lasterketetan, zelan egin dauen. Azkenien egondien baja asko, igual aurreko gaztien Gorbeia gogorra izen zan. Oso gogorra. Danok, edo isa danok bukatu gehiago, danok praktikamente fundido. Fundido, baina emaitza zer, 3. Bai, baina asko sufriduta. Bueno, asko sufriduta. Bai. Eta nire moduen, danok seguruenik. Bai. Paul Ormatxe bai hemen tortekoa zan, Aitorra Juria bai. Baina, bueno, azkenien esan dugu moduen saia, ez? Lasterketara guztietara jutia, gaur egun dagoen exigentziakin eta zeharin egiten dan korrika lasterketetan errekuperatzeko denpora gehiago behar da. Bai. Eta, bueno, asko ezin izen dietorri, urgentia... Lehen ezagun. Beitu, Mikel Zabalegi, zure kanperrekoa, lehenengokua, esan dut, hori geizten... Eso zu, Bai, nik berekin... Zelako diferentzia. Bai, sarri egiten dut berba berekin, da zauztan, aurten sorgin gure balain, eta seguru nau, eguraldi hau asko eskertuko dagoela, oso bajatzaile hona da, eta bai, eta horre dator bigarrena, 3. bai, izango neban Imanol Goñite Irazu izango diela, baina bai, minutu bat edo sartuko zen, bitu hemen Imanol, txubaskerua dantzan daruela. Da Imanol ebe bai, jitzi ondo iken. Bai, ondo, eta hemen Irazu, 3. eta han 4. torikoana Ander Jauregi. Bueno, minutu tardian tartien, barruen, ez da, lehenengo laurak, bai, beitu hemen Ander, Ander bere lasterketa egiten, honek ondo ezagutuko dau ibilbidea, eta... Eta, bueno... Jo, Mikel Zabalekin, bai. Zelako tartie euren artean. Bai, ointze... Ondo aguantau eskero Anboto puntara eta minutu bat mi asko jota galtzen badago, bueno, podiumera sartzeko aukerekin ziur, eta ikusin bier. Rekorra, zenba daue Anboto geizten? Zenba deko Mikelek? Esango neban 6 minutu eta 15. Bai. Zu zenba deko Nik 6 minutu eta 20 neukan. Eta 2023an 5 segundu kendu ostan, Mikel Zabalegik, baina bueno. Esan beharra daunik
ibilbide hau oso ondo ezagutzen dutela, eta Mikelen esain beste, eta denpora hori itia jetxi horretan... Bota inbida, Bai. Nik errekor hori naban urtien 2002 izen zen, Euskadiko txapelketa, orduen iman olgoin itxinaban atzien, tramo tekniko horretan, eta Mikelek egeban horrek kristo meritua deuko oso harin bajatu bida, eta bitu hor ikusten dugu Ibai Zebrean. Ibai Zebrean makina, bai. Bai, oso na, konstante, Bai, aurten igual ez dago, aurreko urtien igual hobeto emaitza hobi gauekin ibili izan, baina, bueno, aurreko aztien gorbeia behi eban, eta, bueno, ondo berreskuratu badau da, asko espada pasau aztien zirren entrenatzen da, gorbeia ondo ibiliko da. Eta hemen 6garrena, Jon Artetxe dala esango neban, Gaik Artaldeko mendila azterkaria, eta hemen zuk lehen aipatu duzu Keniakoa. Bai, uste dut Gorka Arrizabalaga dela, Zaldibarra, eta gero atzetik Aike taldeko korrikalaria. Bueno, mutietan... Bai, orkatile hor, Bai, hemen bazte batzuk bazteiekin. Bai, mutietan, bueno, lehenengo leurak esan geike lauren artien egongo gala igual lasterketa, ez? Bai. Horrek... Zemateko aldi euren artien 30 segundu? Bueno, nik lehenengotik laugarrenera esango neban minutu eta hor beste bat be... Bai, hor ez dakik zer dauen, bai, beste bat soflasakin, bai. Eta lehenengo laurak hor minutu tardian edo esango neban egon diela danak, eta gero bat topa marrera bosarrenetik 15 edo inkluso 20garrenera oso zabalik danak 2 minutuan barruen, oraindik... Gogorrena falta dago. Oraindik orduta 50 geratzenak aspera heltzeko, eta igoera luzia dauke, oin 1000 positibo dauke arrazolatik moto puntara. Kilometro vertikal bat. Bai. 6-6 kilometrotan, eta horre asko denbora tarte handi izatera leike, eta Zure iritzi izin da satiri gogorrena karrera hontan? Zein izeten da holan astunena edo... Niri astunen nizinatana beti izen da Zabala honditik moto puntara. Azkenien korrika itet izatoz eta hor terrenuak eta inklinazioa berak penditzak ez dutzu izten haineketan egiten eta oinezinen bidazko, eskuak bera bilibide momenturen baten Arritartien. Bai, arritartien da, eta igual ez da niretzako terrenorik egokiena. Igual Imanol Goñi bat, Aitorra Juria bat eta olako gentian dako, igual Ibai Zebrian eta igual euren saltzan da bizor, baina, niretzako senderuak eta harinen joteko zonak eta igual diez egokiagoak. Baina, gero Artola hor perfilin ikusten duzuen 5 kilometro faltako aldapa txiki hori oso luzeiten da. Lau bost minutuko esfortzu bat oso luzeiten dana. Baina, Artola gero izaten da ikusle sale gehien egoten da lekua, oso leku polita da, jentia asko bultziten dau, eta, Artolan laguntza hori dukozu, Zabala honditik moto puntara esteko zuna. Baina gorra da, gero Artola igon etxozu, kantzaute, da gero bajadie, ez da, erosue, Bai, Artola behin igota, gero horre, 5 minutuko sendero bat deukozu, tramo teknikoren batekin, hor paso arriskutzuren bate inkluso, eta gero bazkenengo kilometruak, 3 kilometruak pista. Pistan oso harin joan bida, batez be hor aurrien da bizenak eta ezin dabe parkatu hor segundurik, atzekua oso harin etorten bada, asko, justo el dioskora asko galdulik zona horretan. Eta, oso garrantzitsua Artolara be puntu batekin heltzia pistanako ez galtzeko, batez be lehiaztua badago. Bai. Hemen gabiz ikusten atxeko imaginak, egon dino ez da pasau lehenengo neska, pasau diez lehenengo mutietan. Mikel Zabalegi izen da lehenengo mutila horti pasatzen, bigarrena Imanol Goñi, eta gero 3garrena Irazu Aranburu. Bai. Maia Biarra, eta gero Ander Jauregi, bai.
kopako liderra, hor Irazu eta Anderren artien daue lidertza jokuen, eta, bueno, oraindik beste hau eta beste bi lasterketa geratzen jakez, aipatu dugu moduen Aramotz mendi lasterketa da Zornotzan eta Aldape gora mendi lasterketa Elorrion, eta, bueno, zain jantziko da utxapela Elorriko kopako finaleko lasterketan, guapo izango da Elorri joku, Bai, hainbat, nik uste dut kopako finala delakoen uste dut korrikalari asko etorriko diela, eta, bueno, ibilbidea be politia da, Udalaitz mendia igotzen da, eta... Zema kilometro? 25 kilometro, 1000 positibo, bai, ibilbide exigentie bai, korrika asko iteko tramuak, zona teknikuak, penditza gogorreko zona bai, opurua danetik, así que... Zer da, lasterketa bakarra edo motza beho? Horre bai, motza gongo da, bai, 15 kilometro eta 800 metro positiboko ibilbide motza behongo da, eta bueno, horre seguru nau lasterkari hon bat baino gehiago agertuko dela. Bueno, zain gauz hemen, ia pasetan badan lehenengo neska. Bai, hemen baten baia, honek edo orkatien edo, baina bide bazterreti dator. Zozer pasau jako. Bai, zozer erto jako. A la tumba. Bai, bai, xist. Ez dakigu edo ritmos pasaudan, orkatiren bat bihurritu dauen larran onbera, baina, bueno, ez da karrerako ritmo izen hori torri gana, eta buruaz bezetz esaten torri junda, baina, bueno. Hemen ikusten da, gentiak arrisku hori hartzen dago, osta, gentiari indap geizten da, Itu hemen mugarrako beste bai, atxo izan Durangoko mendidu atroia, Paul berezi hartua gaindu zan, eta, bai, horrek azken etxeko lasterketa bakizu gero Durangon juerga. Claro. Ospatzeko aitzaki ona, así que... Bueno, neski, hemen dator, lehenengo Alcarazo, bai. Jarraitzen dau lehenengo postuen, ondo geizten, kontuz, hor lagunen bate dukingo zaben hor, kamaran ez da ikuste, baina hor abituen meintu bat beha dau, eta hor eukingo zaben bat abitu jatzen edo, eta hor Leire Uribe, abeinarra. Bigarren, 20 segundura. Ondo. Oso zabalik lasterketa, lasterketa burua oraindik erabaki barik. Horre Leire Uribeke 10 segundu galduta. Da 3. Eta hemen 3. Ez dakigu norri izendan. Gaikarreko izenda. Itxasne? Igual itxasne izenda, eta hemen Garazi. Ez? Garazi. Garazi! Garazi, bueno, minutu eta erdi. Lasterketa buruarekiko, ez da denpora, aparteko denporarik, oraindik esan dugu moduen, neskei oraindik beste ordubi igual hartxo da, baina orduta 50 geratuko sake, así que oraindik, zelkapen hau asko aldatu alda, eta... Esteko gondino informaziorik karrera motzeku, ez dakigu zelan pasau da, ia pasau badabien. Eta, larrano inguruan ikusten, hemendik ez da ikusten, oraindik ez. Keba. Hemendik ezin gain ikusi. Dena. Baina, lehenengo mutia, larrano tontorrera heltzen ibiliko da. Ermita erutzeltzen, David Rua esan dugu dala lasterketako favoritutariko bat, azkenien oso ondo ezagutzen dagoena, eta bitu hemen Maialen Artiatz, Elorriarra, Gaikarre kiroletako lasterkaria, nesketan beho oraindik zabalik, ez? Oso. Bai. Nora ez da pasau, ez da? Nora Narbaiza ez bitu hemen. Hau nora usteot, bai. Igual beste taktika batekin nora edo, baina, txako txartu ikusten, kontu handiz geizten. Oso ondo pasau dago aikara, Bai. Garazik behia pare bat postu urreratu dauz, eta, Garazi argi guane, Garazi karrera txarrik ez dago ingo, oso ondo ezagutzen dago iulidia, eta hemen beste Gaikarreko, topo marruen.
Gaikarreko korrikalari asko ikusten dira batez benezketan, ez da? Baina lau korrikalari pasau diez, eta bai. Epa, claro, hor atzo aipatu bida kilometro vertikala hortik be pasau zala, atzotik ja terrenua asko zapalduta ondo da bitu larraitz hemen, Soroneako lasterkaria, eta bueno, atzo bai igota bajatu, da gaurre bajatu, ibilbidea eta atzo atzaldien indiako irisekin eta, terrenua... Gana purtute egon bida. Hori da, bai, oso zapalduta, Labankor, lokatziaz, errekan bat be pasatzen da hortik. Pasorik ondina espeku, ez da? Ez, lehenengoa Zabalaundin izango da, hemendik eta ordu erdira edukingo gu lehenengo pasua, apura gutxitxoa igual, segun eta Mikel Zabalegi, Manuel Goñi eta Irazu zelan ez dutzen daben, baina gutxi gora bera hor, nik uste dute pasua orduta 5 minutuko izeten dela gutxi gora bera Zabalaunditik. Zabalaundi baino lehenago Andaztotik pasauko die, eta gero Andaztotik Zabalaundira pistatik joengo diez. Eta, bueno, ikusien bihar, igoeran aberzeinek ipintzen dauen erritmo, ez da? Ez dakit nork ipiniko dagoen ritmoe, uste dute... Imanolek... Bai, posturien biko zauen Imanolek... Bai, home, nik usteot, bai Irazuk eta Mikelek zelan bajatu dauen, bueno, eta apuruan Mikel ezagutzen badabe, jakin bidabe tarte, igual minutu bat edo bikin heldu barko ziela motopuntuena. Azkenien, motopuntatik asperan Mikel batek, 35-40 minutuko lan eduko, holan geizten dan velozidadien polpoletik atzarteko gurutzera arte be oso denbora harina ingo dau, eta, bueno, Artola igoten oso zaila da denbora jatia, horre 30 segundu galduleik ez asko jota, eta gero Mikelek ez dugu Artolatik aspera asko galduko. Ese bez. Korrosetan eta bebai ibilitakoa da, arrasate udalaitz mendi lasterketa irabazitakoa da bebai, eta, bueno... Ondo ingo da Mikelek. Bai. Nik uste otoin ez duten bidauela Imanolek eta Irazu baite igoten. Mimo handiz prepara beban Mikelek lasterketa hau, espaldi ezagostan, Sorgine lasterketa, bere lasterketa kutxunetakoa dela, azkenien esan bida oso lasterketa teknikoa dela, Euskal Herriko beste lasterketekin kooperauta, igual Aloñako igoera bebai bitumen Zutoia Odriozola, Elorriarra. Ondo Zutoia. Eta, bueno, arki dago forma zeldu dela. Da hor ikusten diez korrikalarisek, bilurra, sorkatile, dantzan, hori jauzin ja, aixe. Bai, nik usteot, jetxiera horrokorrien, Labankor egondala, ikustea zelan datozen korrikalariak, errespetu handiz. Eta, bueno. Bai, hor batzuk jatxu baskeroa ipinita. Lasterken duko utxu baskero hori. Andazton gora. Ja, hori txarrena, igual jaizten, igual hotzekin dauela, aixi hasta eurixa hasta hori dana, baina oine egoten berotu bat eukingo dabe. Bai. Bazuen ikin dauen sargo hori hasta hori dana. Bueno, dinu hemen taldeti bebai, kriston eurixe dauela goixen, lainotute ikusten da ondinoa foto. Bai, Zabala ondine eurixea bota eta bota da bilela. Así que, bueno, hemen hobeto gauz. Bai, goper. Bitu hor nahiak inkozez. Nahiak inkozez. Irri fartzu, gozatzen. Bestia... Mendixar gozatzen. Hori da, bai, honek... Jende gitxikiko da gaur gozatzen, Bai, esan duzu moduen nahiak inkozez da honek... de la vieja escuela, ez da? De la vieja escuela, bai. Eta horrek oso mendizaliak izendakuak, hemen anboto inguruan eta asko gozatuko dabe horrek harri artian eta oso ituita ibilita, alpinismoan eta ibilita, bastoiekin, eta holako guraldia, incluso lagungarri bai. Bai, gozatu ikin dabe holan. Bai.
Bueno, eta nun eukingu urrengo kamarie, igual zabalandin ja. Zabala hundin bertan, hori, pasoakin batera, anabitu emintua eba dauke. Da hemen izeten da atxekora, hemen baja hoiten da bie, da segido bide gurutzien, hori igoan, ez da? Hori da, bai, kalzagan gora, arrazolatik, aiba, horri purdiko bat ikusi hau, animo. Aiba, bitu, purdiko hartuta eta... Otro, palatumba. Jo, Errespetu apur bat ekin, min hartu dago, hostias. Bai, horrek... Uf, Guai, bai, ba, pena handiri betzeukan, ez? Karrera izteko, ez? da oinigoan, Ipurdiko Esan mineban, jo, ikusita terreno zan dagoen, ba, ipurdiko gutxiko ikusi guzela, eta, jo, esan aurretik batek entzun da, ez dakite... Ez peligrosa dago hau. Bai, arriskutu, bai. Da txarrena goixen izango da tontorrien, ze ez etzeuan boto zelandan goiko bai, gero, soka jarrike dau. Bai, sokia jarrita dau, eta antolakuntzako jentia baita gurutzo gorrikoa behor lagungarri ukingo da bez, baina, bueno, 15 lagun dau. Zauzko 15 lagun egongo diela Cresterio eta Bajadan, baina alan dabe... Kontu zibilidad argi dau, baina, bueno, hanboto inguruan be gentiak hemen baino respetu gehiokin jungo da, eta nik usteot, inkluso hanboto inguruan, hemen baino, ba, arrisku gutxia hartuko dagoela gentiak, ez? Oso astiro jungo da, soki ondo erabili, kasu inda ane aurkatzen da bizen gurutze gorriko eta antolakuntzako gentiai, eta, bueno, ba, oso terreno motela da be bai, genti oso astiro jungo da, eta, ba, ez dagoen ez beharrik gertatzen. Gaur ez dagoen gorrekorrarik geisten. Ez da ekipa, Ez. Gaur ez da rekorra ikeko. Aipatu behar dana da ba, Mikel Zabalegik rekorre lleban urtien 8 pertsona aurreratu barri zen zauzela boto puntatik pagazelaira, hor azkenien ba, jenti aurreratzen eta denpora asko galtzen da, eta gaur ba, lasterketa buruan heltzen bada moto puntara edo, ba, libre ukingo dau, bera jungo da lidertzen, eta ba, ez da berdina 5 pertsona aurreratu biherra edo norbera bakarrik jun biherra. Hor, jentiak abitu mintuen ultra ospea bat hartu, gel bat hartu eta gorutza. Gorutze. Bueno, ba... Aprotxengo goin asaltzeko zelantoien karrerie, laburpentxo bat. Bueno, ba, txekoti pasau diez mutiletan Irazu, bueno, lehenengo Mikel Zabalegi. Bai, Imanol Goñi. Eta podium maizten Irazu, maia biharra. Eta laugarren Ander Jaurigi. Horia. Kopako liderra, eta bai, dasan genke, ba, lehenengo laurak beste puntu baten, ez da? Bai. Beste lasterketa baten barruen esan genke, eta... Garaipen aurre gongo da. Bai, horren lauren artien, bai, beste atzeko ja, ba, minutu eta erdira, pasau da, bosgarrena laugarren gonduantik, eta, ba, bai, ja... Karrerako 40 minutuan edo pasoko zin atzekotik, ja minutu eta erdi... No, nahiz asko geratu denbora tarte gutxian, ba, denbora asko da, ateratakua, eta bai. Da nesketan pasau da Inara Arkarazo, lehenengo, atxekotik, eta gero... Leire Uribe, Abainarra, bai, zure kanper klubekua, eta gero... Hirugarren usteu itxasne. Bai, igual bai, Gaikerrekua. Gaikerrekua. Eta, bueno, baina gero, Garasi San Pedro laugarren gertu... Nora Narbaiza be bai... Oso zabali dau. Bai. Lasterketa motzeko ondino esteko informaziorik, usteu ja jungo da diesela igoten, bueno, eltzen... Bai, 40 minutu darua zeia, lehenengo lasterkaria plazan... Ba, orduta 10 eskazioan espero da, eta bai, ba, ja polpolera bidien egongo die, edo polpol pasauta, lehenengo edizio izeteran be, ba, denporekin eta kalkulatzea ba, saia izeten da. Bai. Beste urtetako denporako kengo bagendu zen, ba, errezagoa izango zen guretzako kalkulatzea hon momentuan lasterkari handun dinora da bitzen, baina, bueno, pentsaute okin dugu ordu eta 10 inguruan ibiliko zala lehenengo mutila,
Eta lehenengo lasterkaria, baina bai, falta da ordu bai, erdi. oraindik ordu erdi falta da, baina bueno, Larrando puntatik helmugara beste ordu erdi bat badauke, así que ontsi ibiliko diez Larran inguruan. Da bueno, karrea motza hori deko, ikusiko gule nork irabesten dauen, eta gero bai nor izango dan Euskadiko txapelketan irabazle kadetietan eta bai juniorretan. Hori da, bai. Gaztien Euskadiko txapelketan jokuen. Bai? A ber, etorkizuna zelan datorren ikusteko. Bai. Ja, etorkizuneko, jente gaztia bai behar da. Lehen eso Ja, batzu, bai, Unas Agirre, Urko Lozano edo badakiu hor dabilela, eta, bueno, a ber, ja, beste batzuk aldaketa behar da bezta. Ondino ez. Itxoiteko ondino gaztiek, Ikusi hogu, Imanol Goinik dekon urtiekin eta oraindik sorgine lasterketa bat lehiatzeko muguen datorrela. Bai. Eta, bueno, nesketan be Oiana Cortázar, Maite Maiora, Oiana Azkorro beitia be, zu, urtien hilabete bi, segun zelan deko zen urtia, Horten txarto bilin. Aritze Gea be bai. Aritze Gea. Aritze Gea horrei be... Aurten izen da bere despedi... Bai, bero azken urtia esan dau profesional moduan edo... profesional moduen edo bai, azkenengo urtia mendilasterketetan eta goimaian edo, eta bueno, indau bere ibilbidea horrek. Dauna, ibilbide ona. Bai, oso emaitza honak lortuta urte askoan. Bai, hemen izen zan irebazle bai lehenego gurtien, igon zanien anboto, esala igon anboto, ze jaban beha bai egun eskasa, eta... Urkiola mendigo zan egun horretan? Bai, ez da gize urtetan, 2018 huel, behitu emendeko, 2016an, Aitzi Berri Barbiakin batera gaindu zan Aritze Gea, eta bai, ibilbide aldaketa egon zan, euria salata laburtu egin zan, eta bai, hemendik sorgine lasterketa oso prestigio handiko korrikaleak irabazi dabe, Ander Iñarrak be irabazi dauko, Iban Letamendiak, Javi Olabarria, Aritz Kortabarria, Aitor Rosa, Ionut Tinka, Oierra Inagarren. Itxoten egona, no zen zango zu nire izena? Bai, zu be irabazi jedeko zu, Nik be bai. Zuk bi irandiz, ez da? Ondi ikusi. Iru? Iru. Zemat? Nik be bai iru. Iru, baitu, empate. Bai. Desempate no zizengo da, Errez deko zu, horreie. Bueno. Ondino atxeko ikusten gauz, jazta, itxixu, irabazien gozu. Bueno, hemen... Azken lasterkariak pasatzen, eta... Bueno, zema jente ikusten... Ez da asko faltako ja lehenengo lasterkaria... 74 ikusten? 74 pertsona gu aguantatzen, bueno, meritua dauke. Meritua dauke, bai. Erdixia resakiaz. Erdixia? Resakiaz. Resakiakin, gaur igandia, bai, egunak. Eta, bueno, esan dugu moduan, orduta 5 minutu, 10 minutuan espero dugu lehenengo lasterkaria zabalaun inguruan, eta, bueno, ja ordu bete eskaz emondale irteera, eta, laster espero dugu lehenengo korrikalaria zabalaun inguruan. Hor pasu okingo dugu eta kamara bebai. Irabazia gaur, ze denbora ingo dau, zenbate uste oso. Iazkue izen zen, Aitorra juri irabazia baina. Aitorrek 2-0-0, probako bigarren lasterketariko berena da. Ze lehenokue, zeduko zu, 1.58, 54. Bai, baina, bueno, horra ipatu behar dana urte hori Euskadiko txapelketan urtia izen zen, eta Imanol Goinekin ibili nintzen pol-poler arte buruz buru, eta, bueno, denbora hon bat egiteko bihar da. Zure mailako beste bat hor albuen estutzeko, eta nik bere egunin badan aldeukinaban, bai kondizioak eta Imanol Goini albuen estutzen, Euskadiko txapelketa izen zan bebai, Kriston Maia egon zan, Hasan etxagut izen zan 3. sartu zan urte horretan, eta bueno, aurreko urtien Aitorra juriak inzaben denpora bebai, berak hasieratik amaierara
bera bakarrik 2-0-0ko denpora itia be, oso denpora ona da, meritu handia duko, eta gaur ikusita terrenua eta izango na 2-0-6kin edo gorko irabazlia handako nahiko izen aldala. Bai, ondo egongo zen ja, 2-0-6. 2-0-6 nik uste denpora ona dala ja, eta bai, ez da bezolane maila honeko korrikalaria diez, baina bueno, ipatu dugu moduan lehengo izenak eta horrek igual beste puntu bat, koska bat goratako korrikalariak izen diez, eta bueno, Aitor Ajuria bat edo Paulo Ormaetxea bat edo Iorzu Beldi bat ongo bazane korrikan, igual 2-0 bat, 2-0-2ko denpora bat esperoko ginun, baina bueno, bestiak ikusita, Jeiman Olgoini beia urtiek aurrera doiez, eta 2-0-2, 2-0-6ko denpora batekin nik uste gaur nahiko izen aldela lehenengo hiltzeko azpeko plazan. Kamarari baeko Zabalaundin ikusteko Peniko imaginak zelako kondizioak eta dauzen eta bitu. Karpia jarri da. Karpia ez da bezolan Eurisa bez ez da holan nabarmen, baina tantaka batzuk ikusten diez bai. Horrenti ikusten da Zabalaundiko txabolan bazterrien eskerretik datorren pistatik etorriko die, andaztotik. Hemen onaldu horretik badauke 5 minutuko pista harin bat, korrika ondo inleikela, hor arbol artien eta... Korrika edo rekupero bebai, Bebai, bakotzak bere karta jokatuko dauz, batzuk estutingo da, beste batzuk rekuperau, baina bueno... Volte atorrenak eta ondo ikusten dana ondo alko dago estutu eta hemenik gora eguneko pala Zabalaunditik Anboto puntara Gogorrena, olako uraldiak batez behatxa busti, eskuak, esan dugu moduen eskuak bemontuena baten berabeli bardiez eta bueno bitu hemen lehenengo lasterkaria, Irazu desango. Ez, Irazu. Bai, Irazu da, lasterketa buruan, Zabalaunditik, ordu eta 3 minutuan, ostras, oso denpora ona, oso denpora onakin Irazu, ure hartzen, oso ondo ure hartzen, naizta berandirik ezein ura oso garrantzitsua da, eta tartiakin, ez da? Bai. Segundu batzu behintzat ikusten da... Hartu zu denporien? Darura zela, eta denpori hartu dut. 10 eta 18 minutuan pasau da, eta horre ikusten dan bigarren korrikalari hau Imanol Goñi esango neban dala, lehen aipatu moduan txugazkerua dantzan, eta ole school danerako, hemen Imanol Goñi ikura sobran deuko, eta bueno, 40 segunduan barruen Imanol Goñi. 40 segundu, 50 segundu, oraindik igoerako beste 20 minutu dauk Anboto puntara, Zabalaunditik Anboto puntara. Geisten, nor da bilobeto? Eta nik Imanol Goñi gatik ingonan postura, Imanol Goñi, Takite edadiak horretan bekalte handik egiten dauen edo, baina momentuz gaur arte ikusi dugunagatik, Imanol Goñi jarriko naban Irazun aurretik jisterak orduen. Gero ikusi bihar bai fizikoki eta nekealdetik bakotxa zelan doien, baina... Bizek aurpegi ona. Bai, eta bitu hemen Ander Jauregi. Ander Jauregi, Irazun gandik minutu eta 20 edo lan, oraindik eta bitu hemen Mikel Zabalegi... Asko galdu dau Mikelek, Bai, igual hori bere taktika izarik, Mikelek pentsau Moto puntatik atxarteko kruzera hor 15 minutuko jetxiera luzia dau, teknikua eta etxako holan fresko, ez holan aparteko freskurakin ikusi, baina bueno minutu batetara minutu batetara eta bueno ikusi bihar jetxiera nia Mikel Zalan dabilen lehen denbora asko jandau denbora gutxian bebai, esan bida, eta bueno, Uste eta asko estutu dauela jaisten? Izen lehike bai, azkenin esaten da askotan, naiz da oso ondo jetxi, jakin izen behar dela bai jetxiretan lasterketan eta regulatzen, lehenengo bajada igual ez dela guztiz bota bier,
batez be, kuadrizepaketa asko mintzen diez, eta asko nekatu aldiez, eta bueno, asko bota eskero lehenengo jetxiran, gero bai igoeran eta bigarren jetxiran, asko ordaindu lehik, ez da? Bai. Eta bueno, esan dugu moduan, lehenengo laurak nabarmen, eta horre euren taldean, eta ja bosgarrenekiko ja minutu pare bat be pasau diez, eta bai, laurren artin egongo da lasterketa. Podiuma dago interesante, laurak oso segidoan pasau diez, ikusen bihar zeinek iten da bene jetxirariko berena, eta uste garaipena egongo dela Irazuta Imanolen artien? Bai. Nik artien egongo dela. Ikusita zelan doan lehen Imanolen engatik indote alde, zabale engatik apura aldatzi herren, ez? Hemen, jo no me caso con nadie, ez da moduen, ni... Eta, a ber, bitu hor ikusten dugu bosgarrena, esango neban... Nor da? Atrebudiko nintzen esaten. Zebri? Ibai Zebrian, bai, korreka iteko eran bera da, bizera zuri horrekin, bai. Eta, bueno, Zebri harri hartien be, polito moldatzen da. Bai. Oso mendizalia da bera, eta horpegi honaz, bai, eta, bueno, bosgarren postu hori ia mantentzen da, buen. Jaisten be ondo ibiliko da, zenaiko trebide da. Bai, ibilbida be hainbat aldizin dakua, oseike Zebri erritmo hori mantenduko dago. Eta, bueno, Zebri izen da bosgarren korrikalaria, 6garrenaren zain, baina, bueno, bakarrik Zebri, ez da? Aurrekoak urrin, atzekoak emoten dagoen ez behia minutu erdi pasau da eta ez tein hor ikusten, así que, bueno, apur bat bere kabuz moldatu barko da lasterketan, a ber, goian bitu hemen 6garrena. Keniako, Pentsetu baiet, zuk aipatozun naizta Keniatarra ezitzen usteot Gorka Arrizabalaga Zaldibartarra dela. Eta, bueno... ondo, Bai. Horre... Zebrian engandik minututa amarrera, eta hemen lehen aipatu dugun... Deporak hartu zuzala? Aikeko, bai. Profesional, Aikeko... Eo zer, inventetan ibiliko zara igual, ez da? Ez. Ez? Ez hemen deko. Vale. Neke txeko lanak eta ez dugu zenein, bat eran egunien bertan apurru bat ez tekizu. Ego, hemen eskuak poltzikoen eukin barrik, Zo zer gehiago mira, ez da? Jo, pena gero ez eukikie lasterketa motzeko abetu. Beitu hemen pasua. Badekuz, badeku. Irazu pasau da... Minutu eta iru... Bai, oso denpora ona. Eta Imanol Goñi minutu erdira. Minutu erdi eskaz, 28 segundura. Eta bitu. Hemen... Ure hartzen... Hemen jentia larrei emonda igual, bai, ez da, Korrik eiteko eraina estiloen behigertzen da apur bat ja... Ez que horra da, Bai. Korriken bida, baina horra da. Lasterketa erdia inda, ja, honezkero. Denporan erdia inda. Eta, bueno, bitu, ikusten da horre bai, Durangaldeko korrikalariak ondo, ez da, Maiabi, Durango, Natxitekua Imanol, Mikel Zabalegi ordiziarra, baina ondo. Da hor ikusilik, Eta Mikel minutu tardira, irazurekiko, beste minutu erdi galtzen badau Zabala honditik anbotora, oraindik lasterketa irabazteko aukerekin. Gitxi, baina badeko sondino aukerak, hemen, Ander zela moldatzen da nigoten, pizkat estutuen bidau, Bai, minutu batera dau Imanolen gandik, eta, bueno, eta hemen badu aspazatzen ja top 15 topo goiko lasterkaria, batzuk soflasa bete, beste batzuk ura nahikoa dure bainien. Bai, betu arrazoiek, Gorka Arrizabalaga zan. Horia, Zaldibartarra, horia. Zerrinatzetik pasau dana. Bai, eta Ikek hori aipatu duguna... Nor? A ber, jarri barri hau mesez. Hori da, eta Ikek hori aipatu duguna Eneko Fernandez Jarza. Aikeko... Nik kamisete eukin dagoena. Vale. Eta gero bitu, Irundiko Jan Sayar, Gallartatik bai Mikel Larrinaga, Durangotik Mikel González, bitu, horre topa marra. Ez dau, ondarrotarrik, ez dau. Nor? Bueno. Ipini hori, Zabalandiko ez du.
hor ikusten da bat, Jendie laguntze. eta hor ikusten da lasterkari bat, txubaske hori pinita eta dorsalakin. Esango neban, Erretiro Jon baina. Artetze dela Gaikar menditaldeko korrikalaria, eta... Iguel hotzaz edo? Hotzangatik edo, minangatik edo, baina bai, hor dorsala ipinita dau, eta... Bai, bitu hor ikusten da jentia, bitu ekontua, pare bat txaketa ipinita da gainien, kriston hotza. Hotzetik dauela. Bai, hor geldi goteko eta bitu eskuak berotze, bai. Eta beste batzu, bueno, euren erritmora, eguraldi honetaz gozatzen. Jo, eskasa gaurko, Eta, bueno, berreztanik ez beharrik gertatzen, bitu hor, gominola eskukara bat hartu eta badoie berutza. Baina lastarketa itxita. Eta kize gertauko isakon, aldapa arrazolatik ondo pasau da, bastak egite edo ostu, edo orkatik ere bat bihurritu da ben kalza edo den erreka basterrien edo, baina... A ber. Edo larrai emondo aldapan gora, ez dakigu. Hemen dinue, ja bi erretira hon giesela, osea, que bat izango zan... Bai, bat Jon Artetxe izango zan. Jon izango zan. Bai. Beste bat gehiago bai, erretira hon ja... Ba, bueno. Behitu meza hilkapena. Bai. Bitu da posarria, hainbeste Durangaldeko jende ikustia, Durango, Berriz, Maiabi, Durango, Ondarrutarren bat behi ikusi dugu. Josu Urrutia. Josu Urrutia, bai. Bai, Jon Artetxe. Hori, aipatu dugun Jon Artetxe Gaikarreko korrikalaria erretirau da, oraindik ez dakigu bere ze gertauxako, baina bueno, ikusi horre dorsalak indatxu ezkeroa jantzita, Da gominolak hartu dauzela. Bai, glukos apur bate gorputzerako ondo recuperatzeko, eta... Da etxera. Bai. Eta hori nitxoiten gauzela, ze esperantza Irlandan egego, ze asmo dekozu. Bueno, Irlandan gaur hemen dauen... Ez da hilen entzun badan, baina datorren hastien dekozu Irlandan lasterketa bat, ez da? Eske irrainikue? Bai, esperantza hona dukote lasterketa txukun bat eiteko, bitu hor baten bat falatuaz, animo. Jo, hor flatu badeko ikusiko bota gora. Boton gora, bai, ez da lekurik horren afatio kiteko. Horrengo hastien, gogotzuna horrengo hasteko lasterketarako, eguraldixa eta usteote gaurko antzeko eukingo gula, Irlanda iparraldien da, Belfaste onduen, eta, eta 4 kilometro 2005 metro positibo, hiru ordu eta goiko lasterketa izango da, eta horbeian erabilitako taktika berdinakin apur bat atzetik aurrera indako taktikakin, ia lehenengo 3 edo 5 artien sartzeko kapaz garen. Bueno, motibaute basauz. Bai. Horbeia hostien gainera. Hori da, konfiantzakin norberan gan, así que... Bai. Bitu, Bueno, hemen dinue, hanboton ondo ikusten dala. A ber... Betu, ondo ikusten da. Bitu, hanbotoko kamera fijua horre ikusten duzue. GoProa lehenengo, gero kamera fijua duko gube bai, eta... Jope, holan bai, ondo. Bai. Bau izango santontorra, venga. Itxoiten hemen ia pasetan badan Ainar Arkarazo. Ja, fresko iten dago, Fresko iten dago, Bai. Eske ikustozu horran boto... Bai, hotza sarte jatzu. Bai. Bitu horro. Gente ondo ura, betetzea oso garrantzitu da oraindik karrera ardian hor, orduko 500 mililitro edo ezaten dabe eran behar dela gutxi gora bera, así que... Orduko? Bai, edo gehiago. Bai, ni gorbeian 800, orduko. 800 orduko, sartu zinun? Bai. Hostias. Bai. Edan enbida, Azkenien hori entrenatzea moduan, entrenamentutan ondo sartu eskero eta... Da, edan ikiozu, gogobari bebai, edo... Bai, 5 minuturo tragoska hon bat emon,
kontu handiz ibili ze karreako ze tramotan eraten den urori, aldapa beretan eta harin zoizen tramoetan zehetu horrurik ez eraten, eta gero aldapa horretan tripak geldi doi zen momentu baten edo, eran, apur bat, bai. Eta jan, gelak da hori? Bai, gelak eta gero isotonikoa bertan Uraz. Bai, 80 gramo orduko karbohidratuetan, bueno, hori ja bakoitzak entrenamentuetan eta sartu izen dagoenakin eta, bueno, entrenamentuetan eta proba eskero, gero lasterketan eskertzen da, batez azkenengo ordu betera, gorbeia baten azkenengo ordu betera behoz soin dartzu heldu biza, bestelan asko diko zugaltzeko, eta bueno, holan plantea unaban lasterketa, eta horbe bai, ondo jaten dagoenak lehenengo ordu betien, hartolako igoera horretara eta pistara eta indartetuko da. Ondo regulatzen badugu. Bueno, pena esteko gulo informazioik motzana, ez dakit zelan doien Euskadiko txapelketi juniorrona eta kadetiena. Baina, hartola ingurutik edo ibiliko diez. 10 minutu faltako diez elmugara altzeko. Bai, esan dugu moduan lehenengo diseinua da, oraindik ez dakigu beste urtetako referentziai, baina, bueno, hemendik ikusten da hartola, eta, bueno, hartola inguruen bastante garbi ikusten da, bai, horri izaten da jente gehitzen egoten da lekua, hor jentetza bildu izen da beste urtietan, gaur olako guraldiakin, ez dakigu zenbateko jentia ongo da, baina, bueno, hor, azkenien oso... Egongo da jentie, bai. Azkenien korrikalarien lagunak, familia artekuak eta... Seguro, bai, lasterketa motza eta lauzia azkenien horti pasatzen dabe bai, eta egongo da. Bai. Egon gara lehen kafeterizan eta jentie... Bai, goguekin, bai. Azkenien gero erropa ona egokia eruen eskero eta behan goien, bueno... Eta bai hasta asko faltako lehenengo korrikalaria moto puntera heltzeko, Ondino zabalantiko kamara, itxoiten lehenengo neskia Ainar Arkarazo espero dugu. Eta hor moto inguruan badago GoProren bat. Lehenengo losterkariak ia lasterre ikusiko guz bai Anboton eta lehenengo emakumia Zabala undin, Anbotora bidien. Anboto puntako GoPro ipintzeko aukerari bai. Abitu. Hemen dago puntara heltzeko minutu bat biren faltako tramua da. Oso lainotuta ikusten da dana, oso umele egongo da dana. A ber, lehenengo neskia, baitu. Ainar Arkarazo, bai. Orduta gota mabi. A ber, aurpeixe zelan. Ondo, bai. Eskerrak emoten abituamentuko bai, así que ondo. Beitu, baina Leire Uribe gertu, 15 segundura. Holan paso bai, atxekotik, eta bestian referentziak hartuta, egin jabe arrazolatik zola hondirako igoera dana. Aurpegi ona? Bai, irrifartzu, aurpegi honakin, así que... Horbe ez du. Bai? Muti eta baino ez du hau, bai. Geisten ez dakit zelan doiezen bisek? Neuk bez, Ainara badakit txarto ez dala jitsiko, azkenin bainaritik eta atzetara badakigu danok oso lasterketa teknikoa dela, eta bertan garaien du baza, ondo ibiliko. A ver. Eta, bueno, hirugarren eskia itarti atera da, ezta? Ja minutu bat Ainar Arkarazo pasada dola, 50 segundu Leire Uribe pasado dela, eta, bueno... Bai, garaipena bizen artien egongo da. Bai, espada bestelako ez beharri gertatzen... 19 segundu esan dozko exactamente horren artien, pasuetan ikusi da bela, eta, bueno, hirugarren eskia itxoiten, eta motopuntan, laster, ikusiko dugu lehenengo mutila. Hor ikusi egu 2 minutu faltan dauen GoProa baian egon dela, eta hortze Garazi izango neban datorrela. Hori petzatot... Garazi? Garazi edo Itxasne? Itxasne? Ez, gesta Garazi,
Aier Zuluaga. Aner Zuluaga, Aner bitu. Zuluaga, Aner Zuluaga. Ba, 1-0 denporakin irabazi dau, ez dugu favorito moduen hartu. Ez du hartu, ez. Eta Rabirrua bigarren. Ba, bitu, esperotako denpora baino harinagoa, 1-0 denpora, oso denpora honen jabe. Eta bitu hor atorra garren eskia. Eta hau bai izango neban garazi dala, ez? Ez? Ez da? Maialen artiatz esango neban dala, Elorriarra. Bai, bitu, Maialen artiatz daugaren postuan, oso ondo Maialen. Atzetik aurrerako lasterketa egiten, abitu emintinura purbatatuta segiduen jundan boton gora, eta ondo ikustenakon konzentrauta, ritmo goki baten, eta bai, nesketan be podiuma oraindik zabalik. Eta hanbotoko GoProan irudiak ikusteko, laster ikusiko dugu lehenengo lasterkariak heltzen egon marko leukez, aipatu dugu moduan terrenua oso labanko egongo da, arrixa umel, eta bueno, igotzeko igual aipatu dugu minutuko igori izango dela, igual beste pare bat minutu edo beharko da bez, eguraldi honekin. Egitza da igotzeko eta fresko, baina, bueno, igual inkluso baten batek eskertu da beste batzuk hotza ere pasatzeko arriskuakin. Eta bitu, eta hemen garazi. Ez da parteko aurpeiriko beren azpazeu, baina, bueno, esan dugu moduan hendik neskei ordu talareneko karrera geratzen xake, eta, bueno, top podiuma pare bat minutura, 3 minutura eukingo eban. Zelkapena daeko zue? Eta entxe ikusiko dugu, bitu. Anerrek irabazien jau. A ber, zelkapena. Ez, te ikusten. Vale. Beitu. Garazi San Pedro, bueno. Ainara Carazo, Leire Uribe eta Itxasne Urkiaga pasau diez. Itxasne ondo jaban bebai Gorbeia. Bai. Da kontuz gaur Itxasne, kontuz. Bai, eta, bueno, Maialen artiatze, atzetik aurrerako denpora. Podiumetik minutu erdira, oso inteligente eiten eta garazi bera bai, bueno, podiumetik minutu eta ardira. Oraindik esan dugu moduen ordu eta piku geratze xake. Ustot, ja eskapoen jakola, podiume. Bueno, eta ointze helmugoratu berri da, edo heltzen dagoela labazterketa motzeko Malen Osa. Bai? Mutietan lehenengo hiruren artien edo duda eukin dugu sartuko zan, eta... Anerrek irabazien jau. Bai, Aner izen da lehen Zuluaga, David Rua, Elorriarra edo, heldu da. Eta Malen ez dakigu edo heldudan edo heltzear dauen. Badakizu, heldu badan Malen? Ez da. Eta... A ber, Hanbotoko GoProa... Jausin ja. Kamera fijua edo. Oin ez da... Hanboto, dauen egoerakin eta kondizioekin eta galdu dugu... Bertako GoProarekiko eta kamarekiko konexioa. Eta, bueno, baina hanboto puntan pasua badau. Eta momentuz ez dekogu pasuan berririk, ez da? Hanboto puntan. Bueno. Beitu hemen lagunak, Martin Leaniz, Egoitzazpe, Kuadriakoek? Larraitz, hemen hone bisa kuadriakoa diez, Egoitza da, Martin. Horrek arrandan igualogiak, etorrika baina. Eta esazkoe lehenengokoa pasado a la moto puntatik. Ia nor paso da. Paso epinteko aukerari badau. Imagen barik gauz, baina bitu. Irazu. Bai, Iurgi etxean di horrek retira bingozan edo, eta pasau da
Goenzelaiko pasotik, eta Irazu Aranburu, lehenengo postuan Anboto Tontorren, bat 23, 34 denborakin, eta... bueno, ez da aldaketarik egon, momentuz lasterketa buruan, zabala honditik Amoto puntara bidien, eta oso ondo, Irazu. Osan dugu moduan 20 minutuko igoera izen da, 20 minutu eta 9 segunduko igoera indau, oso igoera ona Irazu, eta hortze, minutu eta erdira natxituko Iman Orgoini. Bai, minutu bat atera hotza zabala honditik Amoto puntara, oin ikusi bier jetxiran... Ostres, asko da, minutu bat, Bai. Ez da ikusten Anboto, ez da. Eta, ojo Mikel Zabalegi, 15 segundura Imanol Goñitaz, esan dugu zelako abila dane jeizterak orduen, eta bueno, 2 minutu lasterketa burarekiko, Irazu Aranbururekiko, eta Ander Jauregi, aipatu dugun lehen aurreko talde hori edo izten, laugarren postuan bat 25-53ko denporakin. Zelako igoeran jauen Mikel Zabalegik. Estotzat ikusi denporariko horren aberakin dau, 20-21, ez, parkatu, Irazukin dau 20-0 Mikelek 20-21, eta Ander Jauregik 20-57. Imanolek igualanki apura taltzadu gero jetxiran eta emoteko, baina bueno. Da kontu zoin geisten, hain trebie bada geisten. Bai. Arrapa hori aldotza goiniri, Bai. Goenzelaiko pasuen ikusiko dugu aber zelan pasetan dan, baina politia dago, politia dauka lasterketa burua. Enaban espero hau, aguantaketia. Niko intxe bertan 10 euro aposto beharko nebazan Mikelengatik izango zan, edo zukirazu? Ez, neube berdin dinot. Hau da, Goenzelai, hau da polpolatxien itxi eta jetxiera horren amaiererako gurutzia, hemen kruse honetan Artolako azken batzuk repetxo ditotze beste batzuk igoerako hasiera da, eta, bueno, hortik helmugara ikusi oguz lasterketan postu aldaketa asko. Lehenengo postuetan ez da aldatzen hainbeste, Bueno, baina gaur ikusi da zelan dagoen lasterketa burua, ikusiko gu lasterketa, aldaketa bat baino gehiago, eta, bueno, indartu du bida horra. Hori da Goenzelai, eta lehen hau ez da beste kamararik. Eta honek diez, hemen ikusten dugu zen... Ez da, badau. Korrikalaritzak, lasterketa motzeko korrikalari diez. Bale, motzeku diez. Hori da, polpolatxien utzita, azkenengo igoerara, eta, bueno, honek aipatu moduan 11 kilometro eta 8 metro positiboko ibilbidea indabe, Azpen hasi eta Laranoko ermitara igo, polpolera bajatu eta gainontzeko dana lasterketa luziaren ibilbide berdina. Horre, gaurko guraldian gatik eta bitu, horbe Ibai Zebrian pasau da, 3 minutu eskasera, eta, bueno, Gorka Arrizabala denpora pura jandotza Ibai Zebriani, 6. postuan, eta, bueno, horre top bostan dako beste lehia bat, ez? Azkenien top bostien sartzia, 5. edo 6. eitia ez da berdina, batzuk asko baloratzen dabe top 5 hori, eta, bueno, euren leia. Eta Gorka Arrizabalaga Zaldibartarrak 30 denpora indau Zabala honditik Amoto puntara, 3. denporariko berena, aurpegi honaz pasau da Zabala honditik, hori da zuka aipatu dozun Keniako kamisetia, ez da? Keniako kamisetekin jundena, hori da, eta, bueno, ernegon bida, iase pasetan da, geisten. Bitu horbeste bat pasau da Amoto puntatik, Eneko Fernandez, Eibartarra, 1:09 denporakin, 21 segundu, 21 minutu eta 21 segunduko
igoera inez, bueno, esan bidena da, naiz da batzuk 10garren, 7garren pasaue, isa lasterketa buruko denporetan, zabala honditik motora. Bai. Horre, Imanol Goñi ikusi egu igual izan da lasterketa buru inguruen gehien hain kaltzau dagoena edo lasaien hartu dagoena, baina, bueno, Imanoleko sondo ezagutzen da bibilbide hau, eta badaki zen bidean une oro. Badaki, eta meritu bai, ikusten sailkapenak, ikusilik horre kategoria bera dela veterano, da beste guztixe seniorra diesela, osake horre bai meritu edeko. Bai. Bai. Bueno, oin kinela barrixe, hau ikusite, Gontzal, zer esango zinun? Nik Mikel Zabalegin alde ingot, horri ziarraz, bai. Bai, badakite iraztu estala bat txarto moldatzen geizten, baina atrebiduko nintzen esatera Goenzelaiko kronotik ezatan bape arraro egingo Mikel paseko basan lehenengo. Eta oso zabalik. Baina, harritxoen jozta asko, zenba galdu dauen atxekotik zabalan dire. Igual zenba galdu dau, minutu bat? Edo geixa? Bai, bueno, azkenien bakontzan taktika, gero ikusezu zabala hundik eta motora oso denpora honein jauela. Eta, bueno, azkenien horre batzuk bakoitzak bere taktika deuko, eta ikusten danaz bere karteak ondo jokatu dauz. Gero zabala hunditik motora ondo rekuperau dau, eta berriro lasterketa burua lehiatzeko moduen. Da ez da joen aurpegi hona zabalantilik, Ez, bueno, azkenien igual pistan bestutu apur batein jau, eta, bueno, baina, bueno, ze... Eta, bueno, lehenengo amarrak eta incluso amaseirak amabostak pasau berri diez ja anboto puntatik, eta, bueno, danak 2 minutuko tarteko igoeran, Ikusten dugu denporarik kaskarren ordura arte 22 minutu eta 7 segundu izen diela, eta, bueno, jentiak momentuz ondo regulau, ez dugu inoingolako estaten da moduen petardazorik ikusi. Ez. Danak denporantzekotan eta, bueno, Hombre, eguraldi fresko nebe bai lagundu egiten dau hori, bakotzak bere arrimora juten, petardazo bai hemen izeteko asko estutu bida. Bai. Hemen da bize... Euskiza eta panguran, bestalan kamaran emonda ez ginen oso txukuna agertzen edo. Bueno, ontsa ja bai, ontsa ez dugu gaitzakirik. Bueno, eta jenti heltzen metara oine... Lasterketa motzeko jentia hori da. Ikusi ogulene Goenzelain zelan patatzen zen lasterketa motzeko jentia, orduko ja lasterketa buruko jendia aspaldi pasauta, batzuk inkluso elmugara helduta bai, eta bueno, favorituak emon da beuren maia. David Rua tamalen osa ipatu doguz, David Rua bigarren heldu da malen osa lehenengo, temporak behonak izen die, 1-0-5 nik uste oso denpora... Zematen jau, malenek? Malenek ez dakit zehazki zemat, baina irabazliak 1-0-5, denpora esanguratzuak. Oso ondo. Bai, denpora esanguratzuak, eta bai, ikusi aldugu momentu baten lasterketa motzeko sailkapena. Hori, 21 kilometrotakoen. Epar, aner zuloga. Hori da, bitu. 1-0-5, 1-0-5 berrota mazortzi, denpora oso ona. Segunduek, Bai, esprinien. Segundo, bai. Eta hirugarren abe 20 segundura, 18 segundura. Markel Barrio Escudero.
eta igorretik Markelira gorri bai, ba bueno, ja 3 minutura, baina denpora ona bai. Eta hor ikusi dugu Malenosa bat 10 denporakin, bat 10-22 denporakin, bosgarren mutian aurretik. Bai, ba, denpora ona, bai. Ez dakit hemen kategorizan ikusi liken nok irabazi dauen juniorretan eta nok kadetietan, Euskadiko txapelketan. Esango neban, kadetietan, horri lehen aipatu dugun Unas Agirre honek bat 10-54, 6. postuan, 16 urteko mutikoa, oso ondo. Oso ondo. David Ruarekiko eta 5 minutu eskaz, oso denpora ona da. Seguru nau gainera, edade honekin eta esperientza faltakin be gehiago iteko kapasazara seguro, baina alan dabe oso denpora ona. Eta bitu, horrek usten dugu beuren Guenzelaiko pasuak, 20 minutu eskazta indabe Guenzelaitik elmugara, luzera ekiko bai referentzia hori hartu gainke, ikusiko Guenzelaitik elmugara zamata egiten dabene lasterketa luzekuek, baina... Da lehen esausun ez da, Guenzelaiki pasau da lehenengo rua, eta gero aldaketi eman da, anerreke adelante 8 igoten edo igual geisten. Bai. Bai, bueno, 2 segunduko... Baina, hori, 2 segunduko tartiakin, baina, honek laster asko sufrituko eben, ikusten dugu moduan azkenengo 20 minutuetan elmugan 5 segundu atera dabe, 20 minutu lehen hau 7. kilometruan 2 segunduko tartiakin jundiez, eta honen pistako denborak ikustekoak izango ziren, ez? Ezagutzen dugu David Rua salako harina dane lautadan, edo korek asko iteko tramuetan oso ondo moldatzen dela, eta anerre zulugak kriston karrera indau. Kriston denpora ona. Baina, bueno, ez da nahikoa ondo geistia. Nik uste dut anerrau igoten geisten eta tramo teknikoen eta harinien ondo moldatu barri zen dela. David Rua batatzen izteko azkenengo metruetan injarra bida. Eta zoriontzekua. Anerren denpora eta garaipena. Da Markel Barrio bai. Ondo. Bai, 20 segundun gatik, euren pare, eta... irura batera pasadiez Guenzelaitik, 46 amaika, anerren denpora berdinakin, eta bitu, azkenien 18 segundu, oso ondo, lehenengo irurak, beste engandik koska bat gorau. Distantzia luziakin bueltokoaz. Neskak moto puntara heltzen be asko txake faltako. Orduta 18an pasau diez Zabala honditik... Nesketan oso ondo, oso guapo daue bai, Bai, Enart, Karazko, Leire Uribe gertu, eta Itzasne Urkiaga bere karrera ite, baina beti lasterketa buruakin kontaktuan. Maialen laugarren pasau da. Maialen artiatz Elorriarra laugarren, bere egunien full inibilitakua, eta... Hori da, aldaketa. Zube fullin bilizinez. Fulletik atozenok... Igual hori da, klabia. Bueno, eguraldi aldaketa dau. Zikiren hemen Bazpeko plazan euski apur bat beurten da, eskertuko dabe kolorikare keltzen, eta hartuela inguru ikusten da apur bat, zehala argitzen apur bat, euski apur batekin bebai, Kamari badau hartolan ikusteko jendie badauen? Bitu hemen goenzela, jentia oinezien. Oi. Hemen bat errenka. Hau errenka dator. Kantzaute, ja. Errenka, baina... Elmugara eltzeko moduan, ez? Bai. Hemen laburreko jentiak
Guenzelain, aipatu dugu moduan lasterketa buruak, 21 minutu beharko dago hemendik eta helmugara. Eta... Bueno, bitu beste batzuk bastoiekin, korrikan... Hemetik itxi falta da, bai, Artola igo eta bajatu. Eta bueno, Artolako azkenengo minutu erdia be, gentian bultzadakin eta bai, animoekin dabe... Errez egiten da. Bai, errez egiten da, bai. Bitu hemen Artolako irudiak, ikusten da gentia, beste urte batzutan gente gehiago ikusi zen dugu, baina bueno, gaurko kondizioa diela eta be, normala moduan, ez da eguraldirik eta temperaturiko berena mendian geldi goteko, eta bueno, horri gerri da. Azpeko plazan bai ikusten da la gentia, eta bueno, egun zero garbitea. Bai, lasterketa motzeko korrikalariak pasetan apurka Artolatik, eta bueno, mutietan zelan doi ezen, ja honek pol ingurun ibiliko diez, asko txake faltako, ordu oindala beratziak eta laurdenetan urten da, 11 eta 25 eta Guenzelain laster esperoko dugu lasterketa luzeko mutila. Ezta, hemen asko ez da faltako. Hanbototik, Guenzelaira zemate egongo da, 20 minutu? Gutxi haue bai, 15-20 minutuan ikustoto egongo dala ja lehenengo lasterkaria. Gozelaiko jetxiera 6-7 minutu gehizaten da. Polpoletik Guenzelaira 8 minutukua, gutxi bera, estrabako denporekin nabil, ez dakit... Ez teko guzi gorriturrita bat onduen denporak ezeazki moteko. Beto ello? Ez. Baina ez hemen lastaketa motzeko oraindik. Zigorre jakingoa ban, Bueno, horrek jeitsi baino lehenengo botoia imoten Bai. Botoia imoten, eta gero, igon estrabara. Horia. Eta baina 15 minutu, eta nire apostua da, mendik lehenengoa Mikel Zabalegi pasako dala. Bai, izango da. Bueno, kontuz Imanol, Bueno, bai. Old school. Sakatu ingo dago, bai, azkeneko kilometroetan. Da oso gogorra izango da, Artolako aldapie. Bixok alkarraz badoiez, oso gogorra izango da, Bai, bueno, Artolatik pistara bai hor badauk ez 5 minutuko jetxiera, sendero bat gaur, bai, umele gongo dana, labankor, pare bat paso badauki esatxartien, eta bueno, baitu hor ikusle batzuk, kontuz ikusliak, ze Zabalegi iraztuta eta honek laster dauzor, eta ez dut uste oso astiro jongo dienik. Bueno, motzekuek heldu diez helmugara, irabazien jaumutietan aner bigarren izen zen bebai Gorbeiako motzien, eta bueno, aste honetan bebai, garaipen polite lortu dago. Apurka badabilela ja bere izena emoten bebai, ezta? Gazte hasi zan. Bai, gazte hasi zan, eta, bueno, aurreko aztien denpora txukune lleban Gorbea zuzieneko 21 kilometroko lasterketan, edade horrekin 21 kilometroko lasterketa baten ondo defenditzia badeuko ja bere zerezana ez, azkenien gaztia da, olako distantzietarako, 21 kilometrotarako, ja isa ordubiko lasterketa bada, eta bueno, eta gaur ondo rekuperau dago aurreko asteko karreratik, eta bere maila mondau. Amaiera arte gainera estu ibili da David Ruakin, eta bitu, David Ruai etxien irabaztia, baduko bere meritua. Eko meritua, eta gero nesketan, Malen Osak irabazi dau, 5. zelkapen orokorrien. Bai, favorita moduen urten da, eta bueno, bete dau, ezta? Bai. Eta bueno, eta hemen ikusten dugu lasterketa motxeko jentiak, eta bueno, momenturen baten edo ja agertuko da lasterketa luzeko lehenengokua, eta pentsatzen egon azoin, igual lasterketa motxekoa momenturen baten
kalteren bat be egin aldauela lasterketa luzekuei. Ez igoten, baina azkenengo jaitzieran bai. Jaisten, bada hor zati bat ez da. Artolatik, Artola igota bezain laster dagoen sendero horretan. 50 metroko sendero txar bat dago. Bai, 200 bai. Eta inkluso polpoletik guen zelaira bidien. Tramo hori bai momentu batzutan ez dutu iten da, eta bueno, horre jentia eukitia aurrien edo inoez eukitia, aldia dau, denporan. Baina bueno, esan moduen danoko kingo dabe jentia aurretik, así que aitzaki barik obrenak irabaziko dago, ez? Ia, zer ikusteun, itxoiten gauz ondino, eta eltzekotan egongo da ja Mikel edo Imanol, edo Irazu. Bai, Ander Jauregi apur bat... Bai, ez da? Ze pasoiako nanbotu igoten, baina atzera indau. Bai, atzera indau, bai. Eta, bueno, Imanolek batzera indau, baina, bueno, Imanole baukan margen hori. Lehen hau arrazolatik esabala hundira igoera txukune indau, eta, bueno, igual esan dago, hemen hanbotora bidien ondo janda, ondo eran, minutu galdu, eta... Bazkenengo tramora indartzua beltzeko igual, taktikakin. Eta ze ondo lan euskisa soin, Entzen diesenako inel mugara, eskartuko dabe euskia. Bai, berotzeko... Bai, eta bai, anoa puntuen metanen dauzena be bai, laguntzen, motxilekin... Gente asko laguntzen gau. Bai, eskertu behar da asko... Gaurko egunien, hanboto puntan, hanboto tontorrien, zabala hundin, arrazolan, eta bitu haupa zelai. Eta horko kruzietan eta dauen jende guztiai, bazkenien olako kondizioekin eta geldi egotia orduak eta ordua oso horra da. A ver. Eta, bueno, hau pagazelai da. Pagazelaiki pasauko ziren, ja. Ordurako ja neskak pasau bari dauz, así que laster ikusiko bai hemendik lehen. Bitu Mikel Zabalegi. Mikel Zabalegi. A ver, denpora. Mikel Zabalegi. Artu isu denpora. Mikel Zabalegi pasau da, 0 bat eta 35 segunduan, eta... bueno... Tartie, Eskerrak ez dugula postura horik egin, Bai. Eta bai, Eta lehen eso, sabran, ez da sartuko podiumien, da behitu. Nik... Da esa zuzuk, Nik arazolan ja oso ondo ikusion Mikel, eta bai, nekien ilusio handia dekolatzala karrera honi, eta bera asko gustatzenako harri hartin ibiltzea, da, bueno, sorginen lasterketak zabala hundinazi eta pagasolari arte praktikamente dana atxa da. Azkenengo metroak izen ezik, igual hor arbol hartien izen ezik pago hartien, baina bestelan, eta bueno, tartiakin, ez da? Ja, daroa guzia berrogo eta 10 segundu pasatu dela Mikel, eta bai, denpora hau ja, hemendiketan mugara 20 minutuko esfortzua deuko, baina 20 minutu honetan minutu bat kentzia, asko da, ez da? Eta indartzu ikusiako. Ritmonakin juda, eta bitu hemen Irazu eta Imanol Goñi. Hemen Imanol eta Irazu, Imanol Goñi eta Irazu, minutu eta 10 eta bai, bueno, bada tarte, ja. Bai, bada tartea, minutu eta 12 ja, bai. Eta nik ikusteot... Falta dana bakarrik lasterketa, bakarrik Artola igon. Bai, Artola igo 5 minutuko igoera, eta gero beste 5 minutuko tramo tekniko lan sendero labankor batetik, pare bat paso teknikukin, eta gero ja pista. Korrik asko inaldana, harin jutekua, eta, bueno, eta esango neban Mikelek be, elmugan, minutu 2 edo igual, aterako dauzela, bai, oso indartzu ikusiako. Dana normal bat oie. Bai, oso ondo jokatu bere kartak. Aziratik amaierara, lehenengo igoeran apur bat itxin ditzaz juten bestiei, arrazolatik pasau da bera lehenengo, zabala hundira esan da, bueno, apur bat errekupera bingot, eta gero harri hartien aztean nien jaba zala hunditik gora, baina horra zi apurka denporia jaten, eta nik uste kriston jetxera indau, aparteko jetxera indau, hanboto puntara minutu eta erdikin heldu da, iraztukiko, eta hemen minutu eta 15. Bueno, 15 eta 16 minutuko tramo baten, 2 minutu atera hotzaz irazuri. Así que, ja tarte... Ander Jauregi hemen. Ander Jauregi ja hemen. Ez da errezaulan jokatzi, 2 minutuko tartiakin, bueno, Anderrek bosgarren ekiko bezan dugu lehen tarti eukola, así que Anderre be, mendiketan mugara,
bakarkako lasterketa edo, ez? Espada Imanol eta Irazurk artien be etxak etxartu ikusi. Ba, Mikelek harritxoen joz, Bai. holan jokatzi be bai, jaisten lehen atxekora atarotxe zenbat, minutu bat edo holan. Bai. Gero igoten zabalandire atxeraen jau, da nahikotxo, eta gero zelanen jauen barrio be aurrera, hanboto igoten, dana oinezien dala, eta ise danak antzerako doiesela, eta landa guztiz be, ba denbora onain jau. Bai, tramo teknikuetan gainendu da batez be, eta hemengo jeitzieri izen da... Pasote indagoen, Pasote, harrigarri izen da. Bai, segurtasun ikusiako harin, bai. Oso ondo. Bai, gainera Imanole pasa oin dago eta Imanolek be esan bide Irazu harrapa oin dagoela geisten be bai. Bai, Irazu pasado da lehenengoa moto puntatik eta, bueno, Ia oin, Irazu eta Imanolen artien, ze postura ingo zenuke? Imanol goin, nik uste bigarrenengo dauela, bai. Eta Imanolek, zelan, betu, 2019 zen, bai, Imanolek hemen irabazite duko 2019an, 2020an laugarren eleban, 2021an Aitorra Juriakin batera elmugeratu zen, eta 2022an bigarren bai. Bai, podium, 3-4 podium deko hemen, garaipena badeuko hemen, bai. Eta, bueno, Imanol goinitaz... Eskertu inbiako ze urtero ona etorten da, bai. Igertziako, guztautxeako hanboto ingurune hau. Eta gero, berizeteko era bai... Esetzeu, Imanol, uniko. Un grande esaten da moduan, ez da? Tipo jatorra, bai. Bai, oso humila, beti errespetu handiz, bai mendiaz, beste korrikalarien dako, eta bai... Bueno, oine pasauko diez, ia badeko gune imagina hartolakue, ze pasetan ibiliko diez ja, guen zelaikik hartola tontorrera bada ubakarri 5 minutu. Bai, bitu hemen Gorka Arrizabalaga, lehen aipatu gu Keniako kamistekin, bai, eta Ibai Zebrian pasau dago, ez da? Bai. Hor uste dut datorrela Mikel Zabalegia. Jendi animetan hartolan. Bai, hori abitu harkolan euskitza bezkertuko da behor, ez da? Kopela, bai. Tanak euskitzan, aizia fine bizengo da, eta... Ez datorrelik ez. Laster egongo da, Hau, azkeneko satixe hartolako oso gorra izeten da, ze horre pizkat naztau egiten da, belarra, lupetza... Bai, labankorbe hori egongo da, bai, eta bueno, horre... Intarrez justu heldu eskero, kosta egiten dago aurrera itia, ez da? Inklinazio desintedeko ja aldatza berak. Baina, bueno, lasterketako zonari jendetzuena bai bada, eta bitu hemen dronen irudiak ze politia azpen. Euskisa bezan eskertuko da behin hor elmugan dauzen ikusliek, eta baita heltzen da bizen korrikalariek. Haze paraje politia, Bai, behitu azpeko... Osuni eta oso politia. Bai, baiara guztia hube ze politia dan, eta bai, bitu hemen ikusten dugu azpeko Elizia, Frontoia, Etxebarri jatetzia be bai, eskerrak emoteko Etxebarri jatetzia be bai, aurten be laguntza moduen egondalako, eta bitu, zelako, eta bitu. A ber, hartolan... nik uste eta hartolatik ja pasau egin jesela, ez da? Bai. Eta hartola puntatik ezatzkue pasau dala ja honezkero Mikel Zabalegi. Eta bueno, Mikel Zabalegi 10 minututan ja elmugan egongo da, 12 minututan elmugan egongo da, eta lehenengo bitu hor, usto datorrela Irazu Aramburu. Bai, Irazu Aramburu dator hor.
Irazu ez da ikusten Imanol Goñi, atxen itzi dau igoten. Bai, eta ritmo ondo honaz, Irazu, bai, oso fuerte, Imanol, oza, Irazu bera be bai. Eta... Imanol ez da ikusten... Ez. Ba, bueno, gauzak asko espadi aldatzen, podiumoia itxita esango nuke. Bueno, kontuz Bitu, azpeko. Baiara, eta hor ikusten da mendigoikoa, lasterkariak azkenengo metrotako jetxiera egiten, eta bitu. Horre, aurren ikusten da zuen koia hori da Larrano, lasterketan motzin igo da bena, eta horre Ayuitz, Anboto horrezkiarretara ez da punta ikusten horre Lainopien, oso politia. baina bai, bitu horre mendigoikoa eta bitu zelako belardiak ze berde dauen dana, eta bai, bitu horran botoko puntia be apur bat Pizka lainotetean. txapelaz, bai. Baina bitu ze politia, bai. Da hori da, azkeneko tramue, karrerana, hori da, bai, azkenengo metruetan, bai, hemen jetxiera hasieran eukin da bene aldapasar hori baintze jetxiera modukoan eukingo dabe, eta ja aldapanetatik helmugara minutu bi. Eta hemen Artolan berriro. Hor pasau da Ander, azkeneko momentuen ikusiu, Ander Jauregi. Baina Ander Jauregi, esan dugu moduan, laugarren junda, aurrekuekin tarte desente, atxekuekin bebai, eta bueno. Baina, horre laugarren postua, ez dakigu laugarren postu horrek balio dotzan Durangaldeko kopan lidertza mantentzeko edez, Irazuke aurre indotza gaur, Kopan zelan doiez, lehenengo Ander edo Irazu? Ander doi liderzan, bai, eta, Artolatik pasatu da Mikel Zabalegi, bigarren Imanol doiela pentsetot, eta Irazu irugarren, bai, hemen pagazelai. Nesketan ez dakit, pasau badan Ainara, batera. Eta Ainara Arkarazo eta Leire Uribe, mantentzen da, beuren arteko lidertza hori, lasterza guztian ibili diez 20 segunduko tartian biak, eta pagazelain, elmugara heltzeko oraindik beste 40 minutu falta, mantentzen dabe, euren arteko leia hori. Hirugarren eska oraindik ez da pasau pagazelaitik, eta, emakumetan lidertza zabalik, eta podiuma bai. Mutietan ja dana Mikeli 5-10 minutu baino gutxio faltak, 5 minutu eskaz faltak esako helmugara heltzeko, eta Imanol Goñi bigarren postuan heltzea be postasun, ez da? Bai, podiumen sartzeko, niri, ilusio itxoste Imanol urtero eguna etorti, bai, ikusti hemen. Bai. Eta pena ez dauela irebasi, ez da? Hirugarren eike, bai, Bigarren. Artolatik bigarren pasau da. Bai. Imanol Goñi? Bai. Bigarren pasau da? Bai, Irazu ikusi gu pasetan, korrikan ritmo gokian, baina gero Imanol ez dugu ikusi pasetan, eta esango nuke tarte larri dala Artolako aldapan igoteko, así que Imanol seguruenik lehen hau pasadu da. Bai, seguro. Bai. Bitu hemen Artola, zeirudi politak euskizan joten. Ez da pasau bigarren, Batera, Irazuen zelain, Irazu eta... Bai, eta... Zelaiki bai, baina Artolatik goixe. Artolatik Imanol pasako zan lehen txou, seguro, bai. Iraztu ondo ikusi gu igoten, baina ez da tarteri atzetik behira ongaz, eta Imanol ez da ikusi pasetan, así que tarte larra ateratzeko. Bai, eta Mikel, heltzen. Eltziarre hongo da, ja, mendigoikoako azkeneko... Hemetik ikusten da, mendigoikoa? Ez da ikusten hemetik, ez da? Pena. Abitu drona. Pena, bai, bitu hemen droneko irudia, pasote. Ja, eske oso guapo, bai. GoProrik badago azkenengo mendigoikoako repetxo horretan?
Ba, igual Elmugako irudiren bat be... Elmugako hori da, bitu hemen ikusten dugu lasterketa motzeko jendia, eta ba... Bi ordu. Bi ordu. Ba, 5 minutu gehiago. Bai, ostra, ba, denpora oso onak, aipatu dugu 2-0-6 inguruan esan dugu, bai, eta ba, bitu, behin dagoen eguraldiakin txalotzeko denpora, ezta? Bai. Berak esaban Mikelek esostan 2 hamarretik geisteko helburu eukala, jo, ba... Ba, jeitzingo da, Bai. Jeitzingo dago eta ondo jeitzita gainera, bai. Bai, eta konfirma hona hobe, bai. Imanol Goñi 10 segunduko tartiaz pasau da Irasurekiko Artolatik, bai. Bai. Así que, bueno, ba horre be jaitxira estu dukingo dabe. Orduen, 10 segundu ez da asko, batez be, ba, bueno, ba, azkenengo pista horretan eta daukendan amo marko dabe, bai Imanolek eta bai Irazuk, eta, bueno, Mikelekin ja esan dugu, Mikelek, bueno, garaipena eskutan deukola, eta bitu hemen hori da mendigoikoa, bai, mendigoikoa endako be, ba, eskertu, ezta? Urtero daue laguntze moduan, eta bitu hor deko zue, ba... Hor jardinen be bai, hori da, ba, udan eta udazkenien olako egun eguzkitzuekin da, ba, atzoko moduko goitza edo, hori da, bai. Da hor albuen badau beste jatetxe bat be bai. Bai, baina horrek ez dago laguntzen, así que ez dugu izenik esan behar, hemen lagundu eskero bai, bestelan ez dago esebez, ez dago merezi. Hemen, bai, lasterketa laguntzen da benei, ba, eskertu, emongotzak eskerrak, gainentzekuei, ba, bueno, ba, ez dut zago zertzarrik... Momentuz jendie jueteko mendigoikoara, etxebarrire, akebaso, da etxostera horre diez. Baiaronetako amilena eta tope taberna bai, horre diez. Ba, Baiaronetako jatetxe eta restaurante onenak, horan esan biogu. Hori pintzen duzku kontratuan, así que... Bai, hori goiko eda beste jatetxea. Baina, bai, Baiaronetan egia esan gastronomikoki, ba, kriston maila dago. Jatetxeanetan esan genki jaten dala, ondo jaten dala, genero ona, eta gero, ba, maila desberdinitakoa bai diez, eta, bai, bat alaster ikusiko Mikel, jetxira horretan. Azkenengo metruetan, sartzen. Ja, 2-0-3 denporakin, eta bai, ba, 2-0-5, 2-0-6 inguruan espero dugu Mikel, así que, bai, eltziarre gongo da, bai. Eta bitu hor ikusten da Elmuga, Elizia... Etxebarri jatetxea behor ikusten da. Munduko bigarren jatetxeriko berena, Horre baskaldu zu? Etxebarri jatetxean? Ez. Zu ez. Ez. Bueno. Ez dago diruriko Rafaldea. Etxostekin be, konformatzen gaz eta ondo. Eta kebasokin da, así que... Eta hemen Artolan. Hemen GoPro Artolatik. Eta... Bai, lehenengo mutila bezan dugu moduan heltzea egon da. Bai, oin guapuena izango zen, mendigoikoa... Hor kamara badauen edo, hori da. GoPro bat edo drona, bizikletie, kotxie, zehoz error, grabetan. Eta hemen Mikel Zabalegi. Bai, hemen azken kilometruan dauen repetxo edo... Da repetxo txiki bat, eta horreltzen da mendigoikoara.
falso llano edo dana, baina batzen batek horre gibela botata daue bai. Opela, bai. Eta bitu hemen ikustenako, sufritzen, baina... Galdetzen kamareia, aber zelan doie. Bai, baina gozatzen aldi berien, ez? Ja jakinda garaipena beria dala. Ba, ez dau jakingo, Bai, kamarak jaun eskero esango zan. Tarte hori dukozu, etxako bigarrana ikusten, ba hemen ikusten agatik 30 segunduko tartea jaba deuko, eta bitu horri ikusten da, belaunien, Ba, bai, jauziren bat, velozidade horretan jauztia, ba, normala moduan, ba, inarrokon bat hartuko eban, baina bueno. Ja, azken metruetan... Ba, erresa oin. Eta, bai, ja, minutu baten boltan helmugan ikusiko gu, eta, bai, ia... Diferentzi, bai, dronan irudiak ikusteko... Bera badakila, ikusi dago horratzera, badakila geratzea kola bakarrik 500 metro. Bai, luze iten dabile, azkenengo... Mendigoikoako parkine. Bai, baina ointzeia hasiko da, bai, pasada mendigoikoako parkinetik, hemen jentia be urtitan ikusi dugu jentia, eta bitu, hemen ja ikusiko gu hor jatetzi atxien itzita ja azkenengo aldapan bera, justo hor kotxe bat deuko kontra nire gote, baina bueno, albotik pasau eskero arazo barik, eta... Kontuz kotxie, kontuz... Bai. Eta hor ikusten da Mikel. Jatetxia ja atxien itxiko dagoin, eta hor dau Mikel. Hor dau Mikel, ja azkenengo jetxieran, ja jetxiera gogorra, baina... 200 metro. 200 metro, eta bitu hemen Imanol bigarren postuan. Aupa Imanol! Estu, Bai. Bitu Imanol, aupa Imanol. Ostra, Imanol goini, eta iratu behilazter horregongo da, Tara jotzu, irazuri azkeni. Bai, eta hor Mikel ja elmugara bidien, bitu, ez dutu barri izin dago, Bai, leia bizi azkenengo unera arte eukin dugu lasterketa luze honetan, eta laster epiniko gu metako imagina Mikel elmugaratzen ikusteko, erloju ikusten, aber zenbatien geratzen dagoen denporia, bi amarretik geisten, bi sortzi inguruan, eta ia elmugako irudiak ikusteko aukera dekogun, Txema tatarako txo Imanoleri. Minutu... 20 segundo, 30 segundo? Geixau ez, Minutu batera ez talduko, baina 30 segundu bat edo lan. Eta elmugarako irudiak ikusteko? A ber, azkeneko metruek? Baitu, doranekin ikusten dugu ja azpeko plazara ez den, eta bueno, Mikel Zabalegi, Ordiziarra, Sorionak, 2-0-6, 2-0-8 horri biliko da mugan, Bai. Eta... Hemen dator, a ver, hor... Imanol goini... Mikel sartu da eta Imanol goini bigarren. Mikelek 2-0-6 denporengo eban. Ondo, Bueno, hor sartu da nien Imanol, pizkadoie... Desaktualizau. Koberturan kontua gatiketa, konexioan kontua gatiketa. Eta, bueno, eta... Barso poliki izen da karreri horren, eta ia laster deko aukera... Irazu, Irazu elmugaratzen ikusteko. Nesketan ez dakigu bapes, pasaudi ez elkarre... Guanzelaitik eukingo dugu laster pasua, eta bitu hor Mikel Zabalegi Imanolekin bezarka bat emoten. Irazu be heldu da. Eta Irazu be, bai. Irazu justu txapur bat ez da, hor ikustenako... Bai, eta, bueno... Hor Mikel bere deklarazioak emoten. Eta, aukera dukogun gero Mikel hemen elkarrizketatzeko, ez da? Bai, Mikel eta Imanol eta... Eta lehenengo igura, Imanol be bai eta Irazu be bai. Bai, etorteko na. Imanol ja... Veteranot moduen ja hemen, Irazu kopako ez dakigu lidertza baliokotzan honek edo, baina... Nik uste baietz. Gorko 3. postu, bueno, Anderri 4. ingo dago bai. Hori da, bai.
Bai. Eta aber ikusi genken nesken pasuak guan zelaitik, Goenzelaitik edo hartolatik, oin. Artolan ez dugu pasorik, pasauko zien. Ez diez pasau ondino? baina guan zelaiko pasuak kronoakeko horri aldian nesketan ez da oraindik ez die pasau, Ez die pasau oraindik, eltziarre hongo diez Ainara Alcarazo goratu behar dugu gondala azterketa buruan Leire Uribekin batera. Eta hemen oinda heldu berri da Ander Jauregi helmugara. Ander Jauregi denpora txukuna, ez da? 2:10 inguruan, 2:11. Ondo. Bere lasterketa inda baziratik, hasian igual apur bat arriz dauta dana behin dau, baina bueno. Gainera... Hor ikusten dugu Aiaramendiko kamiseta txuriakin. Ander. Eta bitu horre podiumeko argazkia, Mikel Zabalegi, Imanol Goñi eta Irazu Aranburu. Irazu merezi eban hemengo podiuma, ez da? Bitu Mikel Zabalegi hor. Oraindik ez teko golmugako denporak, baina... 10 segundo bakarrik euren artien, 2:07:35 eta hori, aipatu egune, Imanol Goñi 36 segundura, eta eta Imanol Goñi bitu, esan dugu, Artolan gora prueba testutu dau, eta gero mantendu dau. Eta Ander Jauregi, podiumetik minutu eta erdi eskaztera. Oso denpora hona dabe 2:10. Gaurko guraldiakin eta kondizioakin ikusita terreno esan lehenongo da moto geisten eta denpora ona diez. Eta baintze laster nesken paso ikusiko guen zelaitik. Hemen ikusilik egon dino esela pasau. Oraindik hori da, Da pasateko da negizien. Hori da, Eta mototik bitu zelan pasau dien, laster eukingo guzue lehenengo 3 gizonezkuak hemen elkarrizketatuko guz, ia zelan ikusi da behen lasterketa, zelan bizi izen da behen eta zentzaziokin geratu dien aurtengo zorginen lasterketatik. Zein? Eta Ainara pasau da guan zelaitik lehenengoa. Aber ikusi aldugun kronoako web horri aldean zuzeneko pasuak. Horian, neskena, hori gizonezkoena da. Horian, neskena, eguneratu... Neskena. Hor bitu hor, 2:11:56. Bitu, Ainara Alcarazo kasiratik amaierara liderzan, horre badeko bere meritua, Leire Uribe oso urrin azte ibiliko, eta... Atara iotzo geisten, Ainarak, bisak diesa Ainarrak, eta ondo zagutuko dago bat abestiak, eta ez, hau mutietako bada. Hau mutietako bada, hemen lasterketa luzeko jentia pasatzen, gizonezkoetako retia, eta... Hirugarren postuarako eguan hortze lehia, ez da, Maialen Artiatz, Nora Narbaizabe horrek atzetik aurrerako lasterketa ingo dau, eta, Anbototik ez da izimagarren pasau dauen. Bitu eben? Itxasne? Itxasne da, itxasne da. Espada lehen hau Leire Uribe pasau, itxasne izango zan bigarrena, baina ikusi beharko dugu, pasuak ikusteko aukera deukogun. Eguneratuko gu, maksimum eskoetan, eta... Ondino ez da pasau, Bitu, barainik ez dugu itxasne Urkiaga ez dotza pasua ez dugu detektau, baina ikusi dugu irudietan itxasne pasatzen, Leire Uribe ez dakigu pasaudan, eta Leire irugarren, bitu, hor ikusten dugu Leire Uribe Abainarra zure kanper taldeko korrikalaria, Leire igual getxiren jako apur bat luze edo... Igual jauzi edo... Igual apur bat komplikau xako edo,
eta itsasne aurreko astien Gorbeiatik ondo berreskuratu eta gaurko egunean be bai. Baitu, bi mitu, exacto, bai, oso ondo. Leire Uribe engandik, Leire Uribe itsasnekiko minutu bat eskasera pasoko zan edolan, eta bitu, oso lehia polita bai nesken lasterketan, ez da? Bai. Mutien podiume igongu, ona? Bai, ez da? Elkarrizketatxo bat etxeko, edo ondino ez? Nesken norti, vale. Bitu horre lehenko hiru neskak. Bai, bueno, minutua baina gutxiagoan, Leirek, Itzasne baina atzetik aurrerako lasterketa egiten dabil, Leire igual, apur bat arriesgatzen zaila, arriesgatzera urten da hasieran, eta gero ondo jokatuta bai, ezta? Bai. Betu, Anboto... Eta hurrengoa pasatzen, Maialen artiatzi zen beharko leuke. Anboto pasau diaz, 3 minutuko diferentziakin, eta Guenzelaira heldu da 2 minutu bakarrik, bai. Minutu bajautzo Itsasnek. Bai, aurreko astian Gorbeiatik papelona iteti dator, eta bazte honetan Gorbeiak hori mantentzen, ezta? Bigarren postu hori esan like ja segurauta deukola edo, eta, baina arkan azandako beste garaipen bat Durangaldeko lasterketetan, aurreko indela astebi, baina 2 minutuko tartiakin tarte esanguratzua da, eta, oin astebi mainaritik atzetarako maratoia irabazi eban, ez dakit nik bez Durangaldeko sailkapenien zelan joango dan, lidertzan momentuz Durangaldeko Nora Narbaiza eta Lola Oiarzabal berdinduta dauz, eta gero mutietan Bander Jauregi. Ikusi inbierbe bai gaurko lasterketa eta gero zelan geratuko dan sailkapen hori, aipatu bida Irazuk Ander Jauregin aurretik egin dauela, eta bitu horrek usten dugu bat helmugaratzen Palestinako banderakin, eskertzen da bai, ezta? Bai. Palestinako banderakin sartzea, honetan pasatzen da bizen momentu zail horretaz. Danok izen bargaz, jakituen egon bigaz, eurak hor pasatzen da bizen egoera, eta esango ez eurengatik. Pena bat egoera horretan bizit behar izetia, eta mendik bidaliko tzeuz behar da ben animo guztiak, eta ia lehen bailen konpontzen dan egoera zail hori. Eta, lehen aipatzen egon garenagatik ikusi behar dugu gaur Irazuk Ander Jauregin aurretik bukatu hau, hasi que zelan geratzen den gero Durangaldeko kopako lidertza hori. Eta gero, Nora Narbaiza eta Lola Oiarzabalen artien bai, Nora Narbaiza ikusi dugu aurrien. Ez da pasau Guenzelaik. Ez, baina bastante... 5. pasau da. Nora Narbaiza. Eta, Garasi laugarren. Eta Garasi Guenzelain laugarren. Atzetik aurrera. Bai, inor baino beto ezagutzen dauen lasterketa, 2019an Garasi gaindu zan hemen Imanol Goñikin batera, 2:15:56 denporakin, orduan beste rekorridu egiten zan, zuzenien jute zan hemendik eta Arrasolara bidegorriko Baiaronetako bidegorri polito horretatik zuzenien jute zan Arrasolara eta bertatik igoten zanan botora. Eta baina, esan doku, Garasiko oso ondo ezagutzen da bilbide hau, badakiz zen momentu ero zer ritmo eramarko dauen, bere burua be ondo ezagutuko dau, eta bai,
espero genuen bebai, garazin gandik lasterketa poli bat eiti, ezta? Bai, a ber, fijo, bera ibili dala aste hontan Bai, buru belarri be antolakuntzan bebai, atzo anboteko vertikala bebai, azken eurundako aste zaila, ez? Dana... Antolakuntzako, eta bitu anean arkarazo hartolatik. Lehenengo paso da. Bai, bitu. Eta irri fartzu, bai, oraindik, Jode, ostras. Gu baino orpeigo bia, eta hemen gauzela. Amaitulik egoran, Jope. Gu baino orpeigo biaz. Eta... Bai, hor batzuk elmugan, seguro orpegi txarraz dauzela. Txarra bat dauzela. Errez ainara. Enaban espero ainara, Da, bueno, azkenen... Sorpresa hori emon dau. Bai. Eta guanzelaitik esauskue bosgarren maialen artiaz. Elorri arra, bueno. Ondo? Bai, niri ilusin ingostan, elorrioko batek podium aitia, baina, bueno. Finko horretan sartzea. Baina, bai, lehenengo bosten artien sartzea betia berezia, ez da. Eta... Bueno. Oso ondo, maialen artiatzen aleti be, bai. Ikusten dabe hartolan ja euskitxak ez dauela joten, jendia be apurka alde egiten, horre... Eta bitu hemen guantzelaiko pasua, azkenengoa maialen artiatz izen da, eta 2 ordu 19 eta berdama 8 minutu, ja 8 minutu lasterketa buruarekiko, Garazi Pedroekiko laugarren postu erandako 2 minutu eta erdi pasatxo, eta Garazik be, podiumerako zail, ez da 3 minutu Leire Uribeekiko... A ber, 3 minutu, 5 minutuko diferentzia gonda Anboton, gero 3, kontuz Garazi, Bai, atzetik aurrera, baina hemendik eta, esan dugu moduan, Guenzelaitik elmugana beste 23-4 minutu ekingo da bezneskek, bueno, 2 minutu kentzia, segun eta Leire zelan doien, izeleik, hori da, gauza zaila bago ikusi zen duguz. Bai. Eta, bueno, ikusiko. Laster be Ainara ikusi gui hartolatik pasatzen, Ainara be beste ordularen geratuko esako azpeko plazara heltzeko, eta hemen hartola. Behitu hemen jendia terkinekin, hemen jagoera be... Bai, aldatuen jabarrio be... Bai, nire be jautza sartu zeta, jode. Pena, Eta bitu hemen itxasne. Hemen itxasne eta jode. Gaikarreko neskak fuerte, ez da? Lehenengo eta bigarren, Irasue bai gaikarreko gorrikalaria 3garren, eta hemen Leire, ostras, segundo gutxitara, Segundo gutxitara Leire Uribe, 5 segundura, Itxasne pasau berri da, eta hemen Leire. Zelan pasau diez Guenzelaitik? Guenzelaitik... Osa... Itxasne pasau da... Itxasne eta Leire... 30 segundu pasatxora, eta ostras, Leire kaldapa gora ez dutu, eta horrek segure esan gure daube, Garaziri igual podiuma apurratu urrundu, ez da? Bai. Bueno, ez dakigu edo Itxasnek egin dauen atxera, edo... Beste eso zertzaudan. Horri biliko diez, Hori da. Hiruren artean. Bai. Bueno, a ver... Ja pasau da lehenengo Ainara, Goitibera, zemateko ingo da, ordu erdi? Ordularen. Ordularen bakarrik? Bai, ordularen hemen egongo da, bai. Eta gero, itxasne pasau da, hortik gutxioen minutu pare batera edo, eta gero itxasne pasau da segiduan, eta Leire Uribe 10 segundutara. Bueno. Así que azkenengo aldapa bera horretan, eta pistan, horrek bebai, ez du aldi bat eukingo da. Bai, ia guraldize bebai, ez dauen txarreuntziken geixau, ze hasi da eurixe barrio be... Bai, hor hartolan ikusten dugu, terkinak eta jentia terkinez da, hemen elmugan be, sartua berriro lainua, aixe fina... Batez be, guretzako importantiena da, dana pasetako ja Anbototik, da Anboto ja, enge eukitie, gero soka batzeko eta hori dana, ze peligrosuna azkenien Anbotoko pasue da hori enge ja, geube lasaia geratzen gara. Bai, ez da, momentu ez dugu entzun zer berezirik gertatu danik, suertez, así que, holan aguantatzen badago,
azken korrikalari almugoratu arte hobeto, así que... Horrazpe, Bai. Azterketa motzekuak zein luzekuak ja almugoratzen, laburrekuak inkluso ja danak helduta egongo diez. da hor ikusten die, ez da, azpeko baiak eta hoien laguntza bebai, Dragstoneko laguntza, Lasuen, Kutxabank, Kanboto, Lurbel, da pioa marka ikusten diez hor, laguntzen, karrerai, urtero lez, da bueno, lehen be ipinu imagen hau, da Bai, ez da, Durango Kirol Taldea, Atzondo, Smurt, Sborg, Irumet, Draston, Olasuen, enpresa, Flotamet, Lurbelek bera bai, Infiesport, aipatu gulen suplementu marka be, goi mailako korrikalariek erabiltzen da bene marka bat, bai, eskertzekoa da bere euren laguntza, Kaiku be bai, Janboto, eta gero Baiarako bertako jatetxiak be bai, ez da, Topeak, Ebaso, Etxoste, Amillena, Endigoikoa, da bueno, lehen ezau, Etxebarri be bai, ezau bai, Etxebarrik ez dau, hainbek eskapareti bier, baina bueno, aipatu bida laguntzen dauen. Etxebarri badakigu, lagundu egiten dau, Munduko bigarren jat, eta bueno, aipatu behar dena da, munduko bigarren jatetxerik onenan laguntza eukitia, hori bai dala placer bat, ez da? Placer bada, bai, osea, berak esteko, osea, laguntzi edo ez laguntzi berdin jako, eta bueno, laguntzi bai, esazun ez da, hori bada guretzako bai, horre aspeko kanposantu kokapen bikaina, Hori da. eta da hori ezagune, Etxebarriko jatetxie Top mundial. bigarrena da. Hori da munduko Zailkapena. bigarrena, bai, bitu. Bai. Eta ben azpe goitik Dorneko irudiekin ikusita, Elizia, gero Frontoia, eta bitu hor helmugan be ikusten da hor Etxebarri parien jendi animoak moten eta bide bazterrien be bai. Eta bueno. Eta bainara ja Eltziarre egongo da, ezta? Eltziarre egongo da, Kriston ilusinen gotzala azterketa hau irabaztiak, bera bainarra izendakoen bizi guztia Boto ingurutik, Artola eta inguru horretatik, zenbat aldiz pasauko tezan bere biztan polpoletik, eta beti iten dago ilusio berezia, ez? Herriko edo inguruko etxeko lasterketa hau irabaztiak. Hemen lasterketan ez dakit nonos pasau badan, baina Eltsi Espringen oso gorra izan bida, ze, karo, Mendigoikoako jetxiera hau, bai, oso jetxiera gogorra da, batez beia, ordu bi menditik ibilita gero, jainkak eta bai igertzen dabe, frenetako jetxiera bat da, eta orduen, karo, Espringera Eltsi oso gorra izan bida, ez dakit nonos egon badan olako sprint bat. 2008 batien Aitorra Juria eta Imanol Goinik eukiben euren estu aldia hortze. Ez dakigu azkenien Imanolek guztiz esprinta eban edo ez, eta Juria ez dakit itzartuta eukien lehenautik edo, baina bueno, ez zebi nolan inungo aparteko esprinik bota holan, baina bai, horrek biru segunduko tartiakin helduzien. Eta gaur eta sprina ziur ikusi, ez dugune ikusi, baina ziur egondala izan da gaur lasterketa motzien. Lasterketa motzeko. Bai, Aner eta Dabirruan hartien, horrek bos segunduko tartien sartu diez, eta bueno, ez jaten guztoko leku negotia azkeniko kilometro horretan, ez? Eta lasterkia ikusten dugune Ainara Arkarazo Droneko irudia hauetan, hau ez da Ainara Arkarazo, Ainara Arkarazo Gaikarreko Niki horiakin ikusiko dugu helmugaratzen. Ostras, eta hotza, lehiuek irekite, zelan gertzen da hemen beia fresko badau, bestogura pentsau ontsa hartolatik paratzen da bien dako, así que... Zerratu ingoz. Eta bai... Eta horra, Ainara Arkarazo, azkenengo
metroetan, ja mendigoiko atxien itxi eta helmugaratzen, laster ipiniko gu metako irudiak, eta bai, metako irudiak ipintzeko aukerari dekogun, konexio aldetik eta berzalan gabizen lehen Mikel Zabalekin helmugaratzea ezin izan dugu ikusi bazkein eguraldi honek zelako zailtasuna jartzen dauzen konexio aldetik eta, baina bueno, hor dronekin ikusten dugu zen irudiak horre kanposantua ja laster atxien itxiko dau, eta ja hasiko da sartzen arkoetara heltzen ari da, ja azpeko plazarako minutu bat baino gutxiago faltzeako, eta oiora ja jertzia jarrita bai. Eskotzekin dau, kagoela. Eta bitu, hemen Ainara Arkarazoia almugaratzen. Ainara da ja? Bai, Ainara. Bai. Oso ondo. Ja, bai, oso, eta denpora ona batez be. Bai, irribarretzu be bai, irribarretzu, bai, eta hor ikusi dugu emugera hartzen, zelan hartu duen zintia, eta oso ondo Ainara, eta ointxe, Leire Uribe, ez da? Leire Uribe, Itxasne eta Garasin arteko borroka. Bai, gero bosgarren mailaren artiaz, baina, bai, Esprin egongo da, nesken artien? Bigarren da hirugarren postue? Diferentzia gutxikin pasau die sartolatik. Bai, Leire Itxasnei guanzelaitik hartolara estualdi on bat emondotza eta denpora jandotza, baina, bueno, Itxasne atzetik aurrerako karrera junde egiten, nik usteot azkenengo pista horretara, igual Itxasne helduko dela indartzu hau ez, indauen karrera ikusita, eta, baina, bueno, hartola geizten be ondo jitxibi da, tramo tekniko pare bat beba dauz, senderua be labankorre egongo da, eguraldia dalata, así que ikusi bihar. Azepena olako eguraldixe, Bai, azkenien hainbat lan dau olako gu maten atzien, hilebetetako lana, eta bueno, azkenien norberan esku ez dagoen aldagai batengatik, egun apur bat, eta hau da Itxasne? Ez, hau ez da Itxasne. Itxasne nik amiseta horiak injungo da, bitu hor. Torra nahi saludoren botatzen eta bitu hor azpeko kanposantua. Azte burua, atzu izen zen Anbotoko kilometro vertikala, gaur sorgine lasterketa, hemen emon da, baiara hontan emon da azte buru bat, lasterketa josia, oza que, zingara keja. Egia esan, baiara honek naturaz gozatzeko leku oso aproposa, ezta? Edozin lekutan dauia natura, frontoia eta bitu hemen. Bitu. Ez da izen Ainara. Izen da igual lasterketa motzeko neskaren bat bere nikiakin. Bitu. Igual alko ikusi Ainaren elmugaratzia. Konfundidu den gara. Konfundidu den gaz. Ez da segertatzen. Da ondo, Ainara? Tramo horretan oraindik korrikan egiteko indarra badeuko, esan gure da, azteko lehen eukin dauen irribarra, baina, normala da moduan, ez? Normal. Ja, ordu bita pikuko lasterketa, eguraldiak ez dago asko laguntzen, eta kilometruak hartzen dago gero eta gehiago bere pixua. Da posi doi, ez da normala da, kamarak esango zan ja, atzetik etxakola inor, ez datorrela inor, eta ointxe beste 30 minutu bateko sufrimendu apur bat hau pista honen gatik, eta ja bendigo ikoara helduta, azkenengo baja horretan gozatu, kuadrillakoak edo lagunak igual eukingo dauz helmugan agurtu, eta da hori da politxen, ez da, Durango kue izende irabaztie sorgine lasterketa. Abadinokua, eta lagunek organimetan, lagunak bitu hor zorien du dago gure Iker Carrasco da, gure kamera ranerradan Iker Carrascok, eta ilusinio egiten dago. Claro, irabaztia beti da. Irabaztia ilusinio egiten dago, eta etxeko izende. Eta esan dugu moduan lagunak eta familiakoa badauz ikusten oraindik eta hobeto.
Bueno, baia Ainara errezdeko garaipena, eta Bai. atzetik etorriko diez Itxasne eta Leire Leire. Uribe, bai, horre bili diez. Zelan egongo dan bigarren da hirugarren postua, esprine, ez... Artola ikoran ikusi dugu Leirek, oraindik badukazela bere indarrak, eta ikusi bier, Itxasnek zelan erantzuten dauen horri, ez? Eta, bai, helmugako irudiak ez dugu oraindik berreskuratu imaginak, baina bueno, hortorrenakin ikusi geinke ja mendigoiko atzien itzi eta azkenengo jetxi horretan sartu berri dala Ainara Arkarazo, eta zorionak Ainara. Oso karrera ona, hasieratik amaierara buruan, ez dala perreza hori gestionatzea bebai, azkenien lastraketa buruan jutia beti emoten daue buruan beti bueltak emoten atzera begira rapauko nagoena rapauko, eta bueno, horrek meritu estra bat badeuko. Merezitako garaipena. Bai. Da gerrik, bueno, esan da de Costa... Eta bitu hemen Itxasne. Itxasnekin ondo da bilela... Bai, eta badoi gorutza purka bere maia moten. Eta bitu horrik... azkenien... Itxasne be denpora purga jandotzala moten daue. Ikusiko dugu gero helmugan zailkapenien, baina Ainarei jandotzala denpora tartetxo bat. Eta bitu hor Ainara. Badabe baia... Genti agurtu, lagune bate dabe eukingo dau, lagunak agurtu, eta zinte hartu, eta astindu bat emon zinta. Eta hor Itxasne pasau berri da... Leire ez dugu ikusi ondino. Mendigoikoatik hori da, hasi que Itxasne beia mendigoikoa txien itzi eta azkenengo aldapa bere horretan azpeko plazara bidien, eta Leiren berririk ez teko gu, momentuz. Ez teko gu, ez. Artola ondo igon dau, baina gero geizten, ez dakize pasako jakon. Beitu hemen Leire. Hor Leire, ui. Ja, kilometruak... Kantzaute ja. Bai. Metara heltzeko aukin. Baina, bueno. Pizkatxoa geixau. Hori da, Leire. Ja, podiuma berezkuan deuko. Eta, bueno, a ber... Ondo jokatu dau. Bere postura bota dau, oraindik irrifartzu da jorrapur bat, lagunen bate edo zeniren bate eukingo eban horre... Baina peni eukingo dau, horre bigarren postu eukin eta azkeneko estutue Bai, bueno, baina gero... ikusi egu, Artolan alizen dabe moduan bestutuzen jarraitu dago, baina, bueno, azkenengo jetxier horretara, esan dugu moduan lehen, pista oso azkarra da, azkenengo 3 kilometruak oso harinak diez, indartzu heldu bida horra, eta bueno. Ez bakarrik fiziko, teknikoki bebai preste bida. Bai, hori da, Artolako lehenengo zatia, senderua bastante labankorre ikusio, labankorre hongo dala, eta, bueno, bakotxa bere karta jokatu dauz, Leirek hasieratik apustu egin dau lasterketa buruak inia aukerarik eukan horri biltzeko, eta azkenien, hirugarren postuakin konformar bier eta ondo gainera. Eta horrek ikusten dugu mutilen helmugaratziak, nesken helmugaratzian pasuak ikusteko aukerari daukogun, eta... Oin arte paso dira... Horra, Ainara Arkarazo entzuten da hemen helmugako adirazpenak emoten mikrofonuakin. Ia, zeu zer entzututen. Eta laugarren garaz izan perro dator. Bitu hor Leire Uribe. Helmugaratzen? Bai. Hierri atzin itxita eta minutu bat baino gutxia baina helmuga sartzen eta posiko onbarreko emaitzaekin ez da. Oso posi. Bai, eta Leire Uribe bai Durangaldeko kopan bastante aurrien pentsatu da bilela, eta aipatu barrekoa dabe bai. Gaur igual aldaketi egon alda. Gaur nik uste dut... datorren Nora, eta gaur, Lola. Eta Lola, Nora eta Narbeiza eta Lola Oiarzabalen artien horren arteko desempatia edo ikusiko gaur, eta momentuz Nora, junda aurretik. Así que...
Da horre, Eta hemen Garazi. Etxeko korrikaria, laugarren postua, eta, bueno, bai, patu moduan lehen, ez da? Aste, ez da, bueno, bape, aste errez aukingo, lasterketako antolatzeitako adua da, ba, ja, korrikak bakarrik emoten damen presinua, ba, antolatziak gehitzen dagoena berutia ba ez da errez izen bier, eta, bueno, ba, posik egoteko maitza. Berak gehiago gureko eban seguro, baina, bueno, laugarren eitia bai, azkenean jente gaztia oso indartzu dator, beste txispa batekin bai, baina, bueno, ikusten da bastante fuerte da bilela bukatzen, alan da Joe, neskak azkenengo repetxo hau danek egin dabe hainiketan, eta, bai, eta ritmo esanguratzu baten, Garazi. Zeu zer entzutozu? Ez, elmu batik ez dugu ez ebentzuten. Atia itxi duzu, baina... Ja, igual... Hemen berotan eskertzen da, intze atia itxita. Eta... Eta hemen, bai, Garazi, bai, ja... Bai, hemen irri jartzu. Gure kamerarranei eskerrak emon, seguru kamerarranerak be animoak eta... Sobran emongo zen Garaziri, eta hemen berriro dronen irudiekin azpeko Eliza, Frontoia eta Plazia moten. Hombre, Rua! Hor ikusten dugu Garazi, ez? Azkenengo aldapabera horretan, bai, minutu bian daia azpeko plazan egongo da. Eta, bueno, ba, laugarren postu batekin gaur etxera Garazi. Etxeko garrera, aipatu moduan 2019an lasterketa irabazitakoa da. Eta, bueno, ba... Eta... Hori, ba... Garazik 2019an irabazi eban, beste lasterketa batekin, gaur goixen egon gaz berekin, da zan zau, ba, politi izango zala Garazin garaipen batemen ikusteko berriro. Irabazi jedeko, bueno. Hori da, bai, kendu bere egunien arantza hori, ba, etxeko lasterketa irabaztia, eta gaur, ba, ointxe ikusi zuen mugoratzen laugarren postu horrekin. Gauza asko buruen, antolakuntza, lasterketa, entrenamentuek, hortz klinika... Bai, bere lanaki, eskertu baziako bai, Garaziri, bere hortz Garazan bere hortz klinikak, bazkenien bera bai laguntzaietakoa da, babesletakoa da, eta sari moduan bai. Lasterketa motzien uste dauela... Bosten paste? 70 euroko bale bat Garazin klinikan, bitu, ba, edo agillen bat edo konpontu barbadozu edo, ba, sukriakin pasau lo que sea, ba, bitu. Eta hemen baiaren artiatz, elorriarra, gaikar taldeko korrikalaria, ondo pasau da, zablanditik, Bai, ba, bueno, ba, beste bat bez, arriesgatzen saiatu dana, eta... Da hemen dekogu David Rua, ia zer dinon zelan jundan lasterketa motza. David? Esprinien injozue? Ez, oza, ja... Esan dozku David Ruak, ba, lasterketa motzien 5 segunduko tarte hori... Mantenduen jala... Bai, mantendu, ez dala inestu izen, ez momentu ematen 5 segundu baino gehiago tarti aukin dagoela anerrek berekiko, eta, bueno, azken metutan ba, jaten jundala denpora hori, eta ezin izen dagoela azken harrapau. Eta, bueno... Hemen dekogu irabazlea, Mikel... Gaurko garaia... Zorionak, Mikel Zabalegi, ordiziarra... Eitzasun eta... Venga, ba.
Jarri zaite hemen, Mikel. Jarri aurikularra, mesedez, Mikel. Zoriona, Mikel. Badakit egiten dotzula, zuretzako sorgin lasterketa oso karrera espeziala. Egiten dotzula ilusio berezia gaur hemen hau irabaztia. Aspaldi izan zinuztan, usteien egon ginen batera Pirineoetan entrenatzen da esan zinuztan, udazkenera begira zure helburutako bat sorginen lasterketa zala, 2 jeiztia esan zinuztan zala helburutako bat, okerrez banau, eta 2-0-8 eta txapela etxera. Bai, egia esan, urtea uste baino okerrago, udaberri molestikin, ezin entrena, gero, ja, ondo nebien ekainetik aurrera, baina betitza ezkian gauzak ateratzen, eta uste baino okerrago. Eta uda nahi, helburu izan, 2 jeiztea, baina lehorren. Testa bat inun, eta hemen lehorren 2 jeiztea izango zen helburu, eta baina guraldi honekin, eta 2 zazpitapiko, 8 zaizata zaian, izan uste baino desente hobeto, eta bai, sopozik. Ikusi dugu, zein izan da zure estrategia, Zotaneko badakigu zure abilezia jetxire eta teknikoan eta bustian oraindik eta hobeto. Hasiera baten itzin dozuz Irazu eta Imanol Goñi bera apur bat aurrera juten, Ander Jauregi aurretik junda, baina lehenengo jetxiran ja arrazolara zuiritzezaz lehenengo, apur bat tartea bat ja aterata, eta gero Zabala hundin berriro pasauzaz laugarren, Zabala hunditik Anbotoko igoerara denpora oso nahi dozu, hor denporaren bat kanda, eta gero ja Anbototik guan zelaira, hartolako igoera baino lehen hau dagoen pas horretan, ikusi dugu kriston jetxire indozula. Bai, Larranoa igotzen, ikusita azkeneko azteek eta nola zikotzen, nenun esperoan aurren iristea laugarren ninduan, baina gertu ikusten ditun. Lengozten autola bi mainarin sensatze txarrakin, eta gaur hobeto ikusi naiz. Eta Larranon ja biztan euskene, banekin jetxiran pasako nitula, seguraski, eta gero igotzen, pasako nitutela berriz, igotzen beste puntu bat zeuketen. Baina pasaun naute, baina ez zain beste, ez ziaten beste atera, eta bueno, Irazu bai, urrutik ikusten nun gero Anboton gora, eta abar, baina gero geizten ere uste, baina uste nun Anboto harrapako nezakela, baina beherago. Osa, nahiko goran harrapatu eta orduan gero jetxiran distantzio batea izan diot, margen horrekin gero hori mantendu, eta eskate bildurren neukeen, hankak eneuzken oso gero pol jetxiran, hankak azkun xamar neuzken, eta banekin ritmo egualetzala egokina izango. Baina, bueno, margentxo banekuen eta horrekin atzea bida ibili naiz denbora guztin, baina, bueno. Hor hartolan gora, atzera begira, Imanol edo Irazu etorriko zan begira, baina, bueno, azkenien tarte, minutu bateko tartea edo atera zuen mugan, eta, bueno, zorionak. Hemen lehen aipatu guzen izenen artien sartuko da 2025ko zure izena, bitu hemen Jonut Tinka, Javi Olabarrio, Iara Arreta, Imanol Goñi, Aritz Ege, Ander Iñarra, Iban Letamendi, Gontzal, Aitorra Juria, eta bueno, 2025koen Ainar Arkarezekin batera Mikel Zabalekin, sartuko da. Minutu batzu batzeago, baina, baina, kondizioekin eta nahiko indozuelako kondizioekin Anboto inguruan ibiltzen, así que zorionak. Eta, bueno, eta ointxe Oierrek elkarrizkatuko daue Irazu, bigarren hirugarren zailkatua gaurko egunien, Maiabiarra, eta torri Irazu. Bueno, zelan junta karrere, konta guzu pizkat, ikusi igoten fuerte jonsarela, gero geizten esain beste, eta, bueno, azkeneko partien batez be, Wenslaiki gora, Imanol Juen jatzia aurrera, zelan izen da dana. Bai, ziren nik ipin honi ritmu egorutzien, junga Goñi dani bakarrik, gero atzetik lehenengo bajadan ja Zabalegi claramente bere intenziñoak erakutzi dauz, bajadan pasau eskubixoi, gero ja bigarren subidan ja zina sakaten, zemanek isen berutze bere puntua gehiago zeukiela, Anbotora ez da egin minutu batekin eldunaz bakarrik, baina zinaz bajatzen da, bajatzen oso txartu Anboton bera, pasau este Mikelek segiduen, eta gero Goñekin batera
Artolako bajada dana, gero azkenengo subidaina kalambre batzukin hazinaz, da ezin eutzi, baina gero hori, ondo, gustora, 3. postuaz. Estrategia nahiko argi ukiozu, lehenengo tatila estutzen, igoten aurrien, Imanolen aurretik juntzara, gero ja geisten ja atxera iten zinun, eta hanboto bebai, barden egin jozu. Sakatu, topera heldu, eta aurrien geisten flojillo. Bai. Bajatzen oso tekniko esan lekuetan ez, hau lehenengo bajadie eta gero Artolarainoko bajadie goinekin batera junga nik uste denpora bardinen dugule, baina boton bera bai, oso traketzi belinaz, eta hori, klaro, neuken beste puntu gehiago zeukela, zik hori, nire errimu ipiniot goraino, nire karta jolastu, da, bueno, 3. postuak inposik. Zeren ekonta botoko jaitzi erie. Nitzako oso txarto, Mikelek igual beste zoz esango zu, baina bai, sokekin eta ondo egonda, oza, seguru sentidunaz behintzet, eta hori, bustitxe, patinaje, baina, bueno, ondo, bai, oso, lagainkor, bai. Ba, pena horre ukiozu hurbil, datorren urtien. Bai, barriro guetariko da. Barrio ez da. Bai, hemen ezin da fallau. Osondo, eskerrik asko. Vale, zuei. Venga, Egongo gaz. Bueno, ba, alane onda, irazu, karra polike, enjau, faltako zan Imanol Goini enbetiziar pasetie, ba, bueno, karreri baitute, podium egunge bai mutietan eta bai nesketan, ba, bitzen zertala, ia urbitzen badiotzen ona neskak, eke ba un elkarrezketatxo txiki bat, eta zer bitxi. Ikusi alilek nesken zailkapena, a ver zelan duen. Venga, ba, ja zazpineska, elmugaratu diez, azkena Nora Narbaita, ondino Lola espirotuzte gaur gorrilu dauenik, beraz, ba, bueno, aldaketatxo egon alda Durangaldeko kopan, ez dakit zelan geratu aldan, zelan doien Leire eta Izarne, baina, bueno, aldaketa egongo dela ziur. Eta mutietan bebai, bardin, ezta? Irazu nire 3. postearekin, ba, aurrera ingo dau. Eta, bueno, nahiko interesante, ondino bi lasterketa geratzen diez. Elorri xopue eta Aramutzeko lasterketa. Da hori, da oso interesante. Hementeko Gontzal Alguen, Cristo Notza Dekola, Ciudaderi ekartzen. Da, bueno, posik gauz, antolakuntza aldetik, ze hanbototik pasau diez korrikalaritzek, ez da ezer gertau, dana ondo kunda, ella hauen egudaldi zazta dana, egonda nolizia koizen zontorrien, pizkate peligroso egonda, antolakuntza aldetik soka jarrike, jendi egoizen laguntzeko prest. Ya está. Bueno. Eta ointxe laster eukingo gurekin bebai hemen elkarrezketatzeko Imanol Goini. Bai, ez da ginen dauen. Zerbezia esan dabe dagoela horbeie. Ba, gustora egongo da, bai, ondo da, bai. Ikusi guz, Mikel Zabaleki eta Irazue, euren berba bota da bez lasterketaren inguruan, eta, bueno, Imanol hartzen dugu eta gero lehen 3 emakumia bebai elkarrezketatzeko aukera ekogun, eta hori inda gero ja bukatuko da ja zuzeneko hau. Eta Imanol abisatzen da ben, eta bueno,
eta nesketan bagoratuko, Ainara Alcarazo gaiendu da gaur, astebi barru, oindal astebi bai Mañaritik atzetako lasterketan erakutsi eban forman eguela, udan badakit fuerte bilizale bai, beste lasterketa batzuk eiten bilizan Pirineo aldetik, eta, bueno, hasieratik amaierara mantendu dau lidertza karrerakua, eta gero atzetik Itxasne. Bai, bisek diez pizkat sekuek, Ainara bater, ez da? Bai, maratoiak edo bai. Desnivelien eta hola non debiltzen da. Hori da, bai. Holan lasterketa erin baten, hau nahiko askarra da, bai, eta aurrien ibilkie, irrifarretxue lasterketa osue, distantzia horra jokatuz, nahiko ondo ibili da, eta Itxasne bai, bardin, ez da, Gorbella zuzien oso ondo zan, eta gaur be, ondo, aste bateko tarteaz. Bai, ondo rekuperau do, bai. Gerrika beti inoste, ondo abiela, eta gero eta beto, ez da? aurrantzien bebai ondo, Bai, tan ondo da biela, bai, eta gaur bain dauen lasterketakin be oso inteligente moduan, korridu dau, atzatik aurrera egiten, hor ikusten dugu pasuetan Zabalaunditik 3, Anbototik 3, da gero goen zelaitik ja bigarren, eta albugan bigarren. Eta, bueno, azkenien Artolatik elmugara tartetxu atera eta bai Leire Uriberi, Durangarrai. Minutu bateko tartia egin azkenien, 2 minutu eskazera, minutu eta 40 luzera geratu da Ainara Alcarazekiko, baina bestelan aipatzeko lasterketa Itxasnena. Eta gero Leire Uribe, Leire Uribeek beste taktika bat eukin dago hasieratik, igual apur bat gehiago arriesgatu dau, hasieran Ainarakin jutia saiatu da, eta, bueno, maieran igual apur bat hori ordaindu egin dago, ez da? Hasierako estualdi horrek, baina, bueno, alan dabe, podiuma eskuratzia lortu dau, eta horan zeizkapena ikuste izen bat, Iñigo Praderak ez da korridu? Iñigo Praderak 2023an bigarren bukatu eban, ni eta Ander Gerrikakin batera. Jope, bada. Eta bai, oso karrera honei lleban, oso gogoratzenaz oso jetxira honei llebala Anboto puntuatik polpolera, Mikel Zabale egin antzeko lasterketa bat lleban, eta bai, gaur igual ez daukin egunik obrena. Azkenien asko aldatzen da bai terrenua, 2023an aipatu bida iraien izen zala, iraiaren bigarren asteburuan izen zala, ordutik nabe eguraldia desente aldatuta ja, isa hilabeteko atzera apenas, urten Anbotoko vertikalakin eta batera ipintzeko asteburuaz da, urriko lehenengo domekara pasau da lasterketa hau, eta, bueno, 3 aste horrek eguraldian badeko eragina. Eta gaurko eguraldia igual ez da izen berezako aproposena, Iñigo Praderan dako, eta, bueno, gaur 10. Top 10 sartu da, 9. seniora, Imanol Goñi kontutan hartu behar da veterano moduen konsideratzen dela, nahiz eta oraindik gaztiekin lehiatzeko moduen dauela. Eta, bueno, aukera dekogun emakumiak elkarrizketatzeko, eta esasku dutxan dauzela, holako eguraldia eta gero lehenengo gauza dutza bero bat hartzia igual oberena, da berotan sartu, eta... Ze iritzi deko zu aldaketa hau eindan aurten sorgine lasterketa paseti edo mekara eta zapatuen izetie Anbotoko kilometro vertikala. Gustau jatzu formatu barrixe? Bueno, azkenien da, baiara honi, iguale aste bitan bi aste buru desberdin okupau behar izetien, azkenien kontutan hartu behar da hemen languntzaile moduen dausenak eta hemen auzoetan bizian jentia dela, eta iguale aste bi okupauta egotiak iguale eurendako lan larrei da,
eta, bueno, bi asteburu horre batien jarri baldiez, igual eurendako hobeto, ezta? Azkenien hemen danak bolondrez adie, hemen ino irresta honetaz bizi, inok ez dau dirurik egiten honekin, orduen, dano gure daugero familiakin edo lagunekin asteburua disfrutau, eta hemen azkenin dano gozatzen dugu, baina azkenin hemen bete behar asko dauz, lan asko dago hemen lasterketa baten atzien, eta, bueno, konzentratzea behiz eta ideia txarra iruditzen. Atzo jendetza gerturatu zen be Arasolara, gaur be naiz deguraldiak asko lagundu be Azpeko plazan be ikusi gu jendia, eta, bueno, urak erabaki badabe hau, errespetauen bier, eta horrekin konformau bier. Izen da, eta lehen esaut bai, enpresa batzu dauzela laguntzen da biznak, baina gero bai, bolondren guztixei, ez da herriko jendiai eta horredanak, laguntzen da bie, pioa pertsona dauz honen atzien, antolakuntzatzien, kamara natzien bebai, pioa jente, Bai. GoProakin... GoProakin olako guraldiakin ibiliena gora eta bera eta atzera eta aurrera kriston meritua dauke, horre Iker Carrasco eta Beñat Cuadrado ikusi guz lehen hemen izerdi baten eta blaiola jeinda, horre kriston meritua dauke, olako korrikalari atzeti behibiltziaz. Eta gero bai, karrera zerratzen biliko dizenak, banderi... Eskoba moduen, gaurko gunien, egoitz urtero egoten da moduen, meritu galanta, 5 orduko mendimartxa bat Euripiem eta olako hotzaz badeko bere lana, ez? Eta, bueno, eta azkenien bai atzoko guna eta gaurko guna hartuta lortu dabe bai goimaiako korrikalariak etortia, atzo Aitorra Juri auken gendune irtera lerruan motoko vertikalien, azken aldian inoiz baino beto da bilena, Euskal Herri mailan Ibai Larreakin batera hor punta-puntan, eta lider ez eta kriston denpora inda, 38-40 inda, Aspaldi esala alako denpora. Aspaldi esala alako denpora bat egiten, eta kondizioa be gaurkoa baino biak izen ziren, freskotxo eta terrenua ordura arte bai egokia denpora nahiteko, eta nesketan be, atzo lide urreztarazu eta malen osaukien genduen be bai, hanboteko vertikalien, aurreko hastien lidek be Gorbeia zuzen irabazita, eta, bueno, eta malen Kanfrankeko mundialetan ezbehar batengatik lasterketa itxi barri zegoen, baina ja mundialetan egotia be, ja hitz handia diez. Eta... Ondo, hemen itxuiten gabiz ondino, badan Imanol Goñi edo... Hori da, a ber, zerbezia eraten dauen, porque hemen... Hona ez deltzen, niño bez... Imanol! Ez que hona ez totorret, agutzi dau. Agutzi dau. Bixo geratu gara bakari. Bueno, eta eskerrak emon Xabati, hemen ez dala ikusten, baina hemen dago guri imaginak eta emoten, informatiko moduen, urtero egoten dala de bai. Bakarrik geratu da, bai. Hori da. Ez da, zendiet hau ikusten zendine, bai. Otama, mekoagoen dio, iruro goitiko otama ostera. Horre badukela meritua, hainiketan indabena baino gehiago, gu gaur gubizo hemen entzutiak. Hostia, vaya hace pareas. Vaya. Hemen jokogu, Imanol Goñi. Ondo, Eizenak, eskerrik asko. Apa, Imanol, ipini aurikularrak mesedez. Morgoitio. Apa, Imanol, zorizonak, zure gaurko bigarren beste podiumien zorgine lasterketan, beste bigarren postu bat, eta urtiak aurrera junala, Imanolek hemen gazte jarraitzen dago, Eskerrik asko Gontzal, beste den bigarren, zangoneko 3-4 bider bai, zure atzetik... Eta, bueno, urtiek jarraitzen da, pasaten, jarraitzen dabe, eta jarraitu deiela pasaten, gu etorko gara, sasoiko sentitzen garen aldiro, edo zelan ezin da etorri hona, preparazioa bateaz etorri bida, broma gitzi, aldatz luziek diz, bi ordu paseutxiko proba bat da lehenenguntzako, osea que, ala ligera ezin da etorri hona, ez da disfrutaten. Baina
erdi preparata egonda, nik uste dut karrera gitxi dauzela alakuek, ingurune paregade baten, eta antolakuntza marreku da, betxu hemen retransmisio bat eskintzen da, ez dakit, bueno, nik neu baliz jonditzen dute hotzat oneri, eta goiz eder bat pasatzen dut, natorren aldiro, oseak, bai, gaur lehiakide barrizekaz, zu ezara etorri, ez dakit ze pasaiatzen. Ez, bueno, nik aurreko aztien gorbeia zuzien nekin nahiko eukin eban, azken aurreko aztien asko sufritzateko hausetan, eta aurrengo aztien beste lasterketa bat bekot, eta bueno, aurten etxeko lasterketara ezin izen atorri, baina bueno, bueltauko naz, egunen baten. Gontzalea, eta karrera honek be maila, karrera honetatik jente on asko pasatzen da? Bai, lehen aipatu guzen izenak eta hemen goi mailako korrikalariak etorri zen diez. Gatsi xeten da horixe, ez? Punta-puntan zabi zen horrek, eta, bueno, gogoz, ez? Hori herbeamen deukogu, bueno, aukeratu biherri xeten da karrerak, eta... Hori da, bai. Pasan hastien eukizen duen gogor bat. Eta ez da komeni, ez? Gorputze... Ona etorten bazara, suabe zara urten. Horia. Osea, que, bueno, gaur nik disfruta dut, sekule korridu barik egonaz irazuaz, eta beran estilue, oso tente korritzen dauen mutil bat, eta beran atzetik sentsazioa da oso gozo izundala, eroso, eta, bueno, lehenengo bajadan ja bisa gaitxu honek zabalegik, ja pasa gaitxu, larran onbera, atadozku dia baten 40 segundo, eta kostaiaku bareri aurrei hartzie, horixe esan da. Zabala hundin. Zabala hundirako ja aurri hartunde ukitzagu gostabe. Bai. Eta irazuri atranka jako azkanengoan hanbotoko tramuen ja ez doz denborarik sartu, baina azken nibe oso flojo izuna zan, nik igerte dutena da edadi aurrera ez dakit, bueno, igual entrenamentu gehi jau behin alko litzake, edo indarra landu eta buru etorri zaten dabe dauela handikapa, baina oierregia bisa osten, berak sentitzen bala, nahiz eta launien velocidadi mantendu aldapa gora fallaten hasitxe zegoela. Eta igual neu behortxe igerten dute bajoi apurbet. Baina bestela, bueno, karreratan saltzan egoteko moduen gauz. Ez akaso Gontza, Lajuria, bueno, ez dakit. Gaur zerrendan odei zamaniego beba zegon, odei egon bazan, aldapa gora beharek estutuko gintxun. Bai. Odei be aurreko aztien gorbe iteti dator, eta, bueno, azkenien aurreko aztekoa karrera exigenti izan benetan, eta bazuk esan dozuna, ez gaur hona etorri ezkero, estutzeko da. Eta gorputzai batzutan kasoen bisako, eta atzeen eskatzen da unien batzeen emon, beste urte baten. Hau urtero, edo espero dugu urtero hemen egotia, eta beste urte batzutan etorriko gasuna. Seguro baietz, berezize da, eta nik uste dute kutxune dugule hau, karrera hau, osea, nik pentsate dut, nire moduen zeube ongo zaila hemen geure edadi eduko zunien. Bai, a ber... Gontzal, zenbat? Nik oraindik 24 urte. 24 urte, oie. Urtiek, Bueno, 24 urte. Ze ondo. Bai, placer bat da beti Manuel zu hemen amoton gora eta bere ikustia. Urtiak aurrera junala berdin jarraitze dozu. Eta, osatu eta, bigarren nengo zerbezia hartzera. Da, zeban dakizu bat hartu dutela da. Galdetin dut, Imano nundo eta zerbezia ez dauela ez eta... Hemen se sabe todo, Imano. Bueno, jakine da, ze kirole honetan asko gara... modu diferentien bizi dugunok, ez? Batzuk peño handiz gaztetasunetik, eta beste batzuk igual guraso fazetatik, eta gure juerga txikin iziten da lan domeka goizeko hau. Osea, hartuko beste zerbeza bat, eta hoi ez, etxera. Oso ondo, Manol. Eskerrik asko. Zuri. Venga. Harto. Zelan, transmitiu, Kamarak eukizu ez, nun? Silencio, hau. Eukiu, nahi kotxe, bai, atxeko, zabalandi, eta...
zeu bakarrik.
Bueno, honekin, bai, pertsona konekta duten ez dakit nortzu zehezen, baina zorixonak hor egotie gaitik, etxeko ibiliko zeiken eta... bai, eta hori. Eta bueno, eta hurrengo urtien ikusiko berriro elkar, hasi que eskerrik asko gaur laguntza modun egotiaren bai, eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko, Gontzal. Bai. Ba, bromi izen da, Barrio begueltan. A ver, es que buelta audiez neskak dutxetatik, eta elkarrezkatuko guz lehenengo neska eta bigarren neska, Ainara Arkaezo, mesedez. Ainara, zorionak. Eskerrik asko. Hasieratik amaierara juntzaz lasterketa buruan. Hasieratik ja Larranoko igoeran jarri zaz lasterketa buru eta helmugera arte mantendu dozu. Zelan sentidu za, lasterketan zier? Bai, bueno, hasieran hori nahiko aurrien nintzen naz, eta lehenengo joen naz. Eta, bueno, beti kostaten jate apur bat hasierako partien berotxie. Orduen, hor beti gogorra egiten jate lehenengo partia. Baina gero ja, andaztora bidien ja, hobeto sentidunaz, eta moton ja, ritmo konstante bat hartu, eta gora. Gero ja da, bajetarako momentuen, egon da oso guztitze, horren kontu bizina, gauzinak bibide, baina, bueno, ondo. Eta hori ja, hasi naz disfrutetan. Ja, moto igoten, hasi naz disfrutetan benetan. Eta, bueno, azkenin egoera zail honek edo kondizio honek, ze eragin eukin dabe zure lasterketan, hobeto zuretzako... A ber, temperatura atletik asko hobeto. Bai, hori igual bai. Freskatu dago eta orduen hori gerri dut, eta asko hobeto. Ze behar duzu, bueno, unik edaten dut urgitxia orduen eta... Eta gero, beste parte batetik, egia da, guztite gotiek, atzeratu egiten dauela apur bat, txaskenien, gara lupestute, lupetzardien mazoioz apur bat horre. Bai, labankor apur bat bai, eta bai. Ia beste kontu bat. Hori bai, kontu apur bat, bai. Baina, bueno, disfruta dut bai, pentsetan aben, gogorra edo txarra hau izango zeiela bajadak, eta, bueno, nahiko ondo moldatu naz. Oso ondo, eta gero ja Artolara heldu zanerako ja tarte nahikuakin, eta hor ja gutxora bera, zenek aizun ja garaipena, Hori da. Bai, azkenengo tramuan behikus jotzu mendigoikoako deitzen dut jendeak falsoian horretan, baina, bueno, hemen egon gaipatzen, jende itineakola luze, eta hor beha azkenengo kamaretan eta ikusten jatzun irrifartzu, eta ja azkenengo horretan jabe irrifara zan gero eta gutxi hau, ja ina luze azkenengo... Ez da baiten da, gai. Eta hartzen dozunean asfalto zati hori eta zatzen dozu nau, baina ez nau. Ja. Bueno, bai, zimaz. Bai. Ondo, pozik. Oso ondo, Ainara, eskerrik asko aurten zorkinen lasterketa etortiarren, zorionak, gozatu zure etxeko lasterketa edo, eta ia hurrengo urteren baten behemen ikusten zaitugun. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Bueno, eta baino hierrek elkarrizketatuko daue bigarren zailkatua. Etxarne. Aupa. Ondo, bigarren postu ez da. Bai. Horre bilizarie, Leire, Itxasne, horre urbil, segunduak, zelan karrerie? Ondo. Anbotora heltzen be, ibil gara Ainara egonda, Leireni, eta atzean aukiote Maialen eta Garrasi egon dire. Osa horre egon gara bostok urbil. Gogorrena zer izan da, lasterketan zier? Anboto igote, igual. Azkeneko partien? Bai.
Bai, izaten, bueno, amaituko da egunen baten, baina esan amaitan. Baina, bueno, gusture, bai. Meritu edeko zu, ze pasan astien zinun bebai gorbeia zuzien, Bai, ondo gainera ez da. bai, posik, oso posik, bai. Bai, gerrikaia aspalditi dinoste kontu zitxasne ondo dabilela, Bai. dabilela hor, Bai. eta gaur bai, gatzen jota. Qué raro. Bueno, ondo, urbili zara hor, bigarren postue, ondo dau. Bai, nik eneban espero bigarrenik, hirugarrenik, zaut, bueno, saiatuko nazia aurrek urteko denpora botaten duten, edo behintzete apurtzu eto betuten duten, eta hori zen da asmoa, bai. Posik, bigarren postua. Bai, oso posik. Eta oin badeko zu, aramotz ez da? Bai, etxekoa, inbarko dut, bai. Ondo prestaubiko da, ez da? Bai, etxekoa ja saiatuko gara alik eta ondo niten, bai. Bueno, zehazmo, hor ja alatake. Ze asmo, igual, gorputxe zelan dauen, hori rekusiko gu, ze asmo dauen. Presiño esartuko. Ez, nahikoa dekot gerrikagaz, Bai. berak sartzezte presiño, bai. Bueno, ja, sorteo daiko zuen, eta dana ondurtetan badagoen. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko, zeurik. Bueno, eta oine Gontzal, bai, ez da? Ja, agurten biko da, hau. Se acabó. Bueno, Gontzal ez dator, ja. Da, listo, oin bai, ja azkenengo zatixe da, hau. Eta datorren urtean ikusiko gara barrio, bale? Eskerrik asko, haupa sorginen.